Egun ondo izuela guztiei pilota zale guztiei, goizeko 10 puntu-puntuan ditugu eta Villaonako Beharzana pilota lekuan gaude, Santio festetan murgilduta, bete-betean, eta nola ez, pelota lekuan ere bada festa, Santio festetako finalak izango ditugu gaur. Lehenbiziko hau, paleta gomako finala. Goitia eta Goitia aita semeak, amezketarrak batetik Aierza eta Aratz Luisa urdinez, hortxe. Aitor Landak eta bere txistuak lagundurik, lau pelotariak kantxaren erdira. Eta esaten izuen bezala, Santio festetako finalak izango ditugu gaur, lehenbiziko hau paleta gomakoa, 28 kanalean eta Beharzanaren YouTube kanalean ikusi ahal izango duzu, eta gero goizeko 11etan eskuzko finalak hasiko dira, eta gero jarraian ETB Bion katearekin bat egingo dugu. Eta paleta gomako partidu hau komentatzen laguntzeko aditu eta aritu bat daukagu gure ondoan, Aritz Eskudero, egunon. Egunon Jon, egunon, palazale eta pelotazale guztiri. Bueno, aditua esan dut eta aritu ere bai, aritu izan zarelako palaz eta hemen protagonista ditugun askorekin ere bai. Bai, aritu izanak askotan, txapelketa hontan bertan parte hartua izanak. Eta gaur jokatzen dute Lautik Irun kontra, behin baino gehiotan aritua bai. Paleta gomako finala, 25 tantora jokatuko dute. Baina bada, xetasun bat edo detaile garrantzitsu bat kontuan hartu beharrekoa. Askotan modalitate honetako partidak gehiegi luzatzen direla eta antolakuntzak hala erabakita, ordu beteko lanean onena denak irabaziko du. Alegia, ordu bete pasatakoan bi bikotetako inor 25 tantora iritsi ez bada, lehena doan bikoteak irabaziko du partida eta txapelketa honetan zehar gertatu da alakorik adibidez finalerdietan, Goitia aita semeek, ez dakitzen bat zijoa zen aurretik, 24 eta 21. Beraz, tanto baten faltan, eta partida bukatutzat eman zuten, ordu bete igaro zelako. Beraz, detaile garrantzitsua, ze iruditzen zaigaritz? Bai, hori aipatzeko xetasunak, esan bezala gomazko paletan bi atzelari hauek gainera kontun hartuta harrikozkorra baino gorra ditubik, eta partida luzatzea posible dek, orduan horrek esan nahi dik, lehenengo tantotik serio hasi berrazeokela, beste bikotek abantaila hartzen badik, abantaila horri buelta ematean ez dek erresa egongo, eta gaurko partidu hontan iruditzen zaiak, 25 aiatu behar duen horrek, ordu betetik oso gertu beharko dula. Txapa izan da, aurreneko pelotaka dau, partida hasi da, sakea gorriek egin dute, baina tantoa urdin eta pilota berarekin jarraituko dute. Bueno, hasiera batean Aritz Goitia aita semeak, aita esperientzia handikoa, ofizio handikoa, oso pelotaria, semeak 17 urte, okerrezpaneok, eta beste bikote ere ofizio handikoa, partidu irekia edo nola aurreikus zezake hau? Partidua oso irekia, 150 ikusteinik zalantzik gabe, zertxoa favorito esan beharko banupitako baten alde iteko bustitzeko, aita semen alde ingonik igual. Semeare beti gora zetorrek eta seme 17 urte dekela ditula esan dek, aita batzuk gehiago, ez diu zehaztuko igual zema ditun, baina sasoia bete-betekoa dik Mikel Goitia amezketarrak, eta akaso pixkat favorito gorrik ikuste dizki, baina urdinak txapelketa hontan urtero finalan bueltan ezpa hortxe biltzeituk eta hauek maginat partidu jokatu izki hemen. Esan dakoa zertxoai favorito gorrik, baina egozen ikuso, haze tantua indun Aratz Luisak. Eta haze defentsa, Aierzak hor izan da, hormabikoak bikain jotakoa, Goitiak eta nola eraman duen Aierzak. Bai, ikera izan eskerra. Hemen ikusiko diago Aritz beira, ze bipareta dotorea, eta hemen adinean aurrera joan xamarra zego, baina nola mugitu den,
Min hartzeko ere arriskua Eta bat ze zegoen, pelota no? eraman duen eta gero Luisak ezkerrarekin. Bikain bukatu, momentuz gorriak favorito xamar jodituk, baino urdinak aurretik, Goitia Sotamanoz, hor nola aurreratzen deken, Aritz, hemen garrantzitsua dek toki hartzea, kokapen ona hartzea kantxan eta ez galtzea lekua. Zalantzik gabe, gomazko paletan saiatu bardek airea aurreatzen, ez bakarrik tantoa dominatzeko esan diun bezala gaurko hontan ordu beteko muga hoizeo jarrita, baina beste kasu batzutan, oain Goitia atzea etorri dan bezala, eta lehenengo tantotik azten baiz atzea eta aurrea, posible dek, bete xamarreotea partidu erdiako, eta orduan oso garrantzitsuek tantoa dominatzea aparte, kokapen ona hartzea, tanto guztitan, eta Goitia hortan maizu totala dek. Eraman, Aratz Luisa, ezkerrez, ezker petoa dugu Luisa. Hortxe du Goitia gaukerakoa, atzera, oso atzera, zortzitik gairez, eraman. Pixka bat Ibaik ere jokuan sartu beharko digaritz, momentuz Mikel bakarrik garidek lanean, eta luzera etzekiat mesedegarri oteen hori. Ez izan liteke kaltegarria gorrientzako, nik uste sartuko ekela, jokun. Gaina maila badik, sobran Ibaik azkenea Tolosan da ikusi dit, txapelketa baten berazudiko txapelketan joatzen da oso txukun joatzen dik, 17 urte gazte-gaztea oaindik. Akaso urduritasunak ere eragingo ziok. Bai. Bakik, ze izaten dan, bikote hortan konfiantza asko ongo de, seme eta atean arten da, seme gakatzen bat inezke hori gu anaian arten bazek zer da noi, konfiantza maila hori eukitzea eta pentsatzen degena azkarra esaten diok, alako persona bati beste bati baino. Baina atea bat entzat ere, ze politia, alako final batean semearekin parte hartu ahal izatea. Egin dute lehenengo tantoa gorriek, Luisak txokora moztu nahi izan du. Eta txapara alde egin dio pelotak, bat eta bi beraz, sakean Goitia. Eraman Luisak, ongi. Hor ikusten dugu nola aurreratzen den Goitia, baita Luisa ere. Aukerako Aiertzak, ez du ezer egin. Atzera. Pelota ere politia bizitxoa, Aritz, baino politia jokatzeko. Jokatzeko aproposa. Frontoi hontako egokia, oire eskuz bezala palaze frontoien arabera materiala egokitzea garrantzitsua izaten dek eta pelota hau behintzat oso egokia ikusten dek frontoi hontako. Ikusi beharko da, saskian ze pelota gehiago da hon, Hugo Mazko paletan pelota hotza eo beroa inasko aldatzen dela. Eta ikusiko dut ze estrategia ibiltzen bikote bakoitza, baina oaingoz pelotik aldatu gabe honako honekin nahi dira jokatzen. Ez zoiko pelota galdu du Goitiak azkeneko hau. Ez da asko galtzen den pelotari horietakoa, baina kanpora ies egin dio azken pelotak ala horrek. Beste tantu bat jokuan. Eraman amezketarrak. Eta paleta gomaz ere asko dituk eskutik igarotakoak. Eta beira ze pelota, ze bipareta politia egin duen, zulua bat zegoen, eta bai dotore bukatu ere Ibaik eta ongi etorreko zaio bere konfiantzarako. Eta aipatzen nuen Aritz, eskutik igarotakoak asko direla, eta bere garaian eskuz jokatu adek Mikel Goitia, eta oso maila honean gainera afizionatuetan. Bai. Ni adinez pixka gaztetxo bat nauk, eta ez ditola oroitzapeni beha ikusteko, baina beha ikusitako askok eta esaten ditek, eskuz, bi eskuk, ikeragarri ondo manejatzen zitula, antzematen zaio palane, eskuitzen ezker dotore jotzen dik, eta amezketa Mikel Goitia bakarrik ez. Adin buelta hortan pelotari asko ituen onak. Aurreratu, Goitia, ederki, Sotamanoz. Ongi Luisa. Propio eskuinera nola jotzen dion, ze pelotaka da, ze pelotaka da zuzena eta egokia. Bai, partidu hasieran esan dek, Aratz Luisa ezker peto-petoa ala bai, hor eskubindik, zulo Aratzek ezkerra bai, nahi bezala manejatzen dik, eta oain gontan Mikelek dotore bilatu ziogoi, Aratze behartuta jogarri izan dik, eta ez dek iritsi pelota txapagainia. Partiduko lehenengo berdinketa, Iruna. Aiertza, jokuan sartu, atzera, ongi Goitia Sotamanoz.
Aratze dena saietxetik nola jotzen duen. Errezusta eskuz bezala. Hala xedek, bai. Jotzen duen postura hortan gane izugarrizko arrisko baiti txokoa moztu aurre zindik tanto bat. Eta horrek Mikel Goitiai aurrea xeotea behartzen ziok. Aratze jotzen aldiro errespetu sentsazioi transmititzen du. Orain jetxi duena Goitia izan da. Kanpoan, bai, arrastoren gainean izan da eta hotsa ere entzun ahal izan dugu, beraz, gorriak aurretik jarri dira markagailuan. 4-3 eta poliki-poliki jendea sartzen ari da Beharzanako pilotaleku eder honetara aipatu dizuegu, jai giroan murgiluta dagoela, Bilabonako herria, Amasa Bilabonako herria, eta nola ez frontoian ere, bada ikuskizunik paleta gomako finala, eta ondoren 11-etatik aurrera, eta aipatu dizuegu, ETV Bion katearekin bat egingo dugula, lehenbizi emakumezkoen finala izango da. Zabaleta eta Kapellan batetik, Ruiz de Infante eta Gaminde bestetik. Azze partida hori, eta baita ondoren etorriko dena ere, Igoa eta Arbizu, Napar bikotea batetik, Egiuren Azpeitiarra eta Bernaola bestetik. Beraz, menua bikaina eta hemen aurreneko platerean berdintasuna nagusi Iruna joan dira, orain launa azken hau Goitiak galdu baitu, Aritz. Bai, hor Goitia askotan nahi pelota jeitsi nahien, aier zabilatuz edo Aratz Luisa muitu azteko, edo bi gauza batea izan zitzezkeke bai. Eta okerrez baneo lautik hiruak atxbeak indizkik, ez tek osoikoa Mikelen ganoi, baina bueno, akatsak arriskatzen nahi dalako izan diala esango nik, ez eskuko pelota kanpo gotaitulako. Eskatu egin dior, baina bera sartu da Aiertza eta orain Goitiak aukerako atzera. Badu tokia. Osongi Luisa. Eta hori gora, eta bai, galtzaile dabil Goitia ez da ohikoa bera ari da, babak eltzetik atera nahian esan dezagun, eta berak egin behar du bikote honetan, bere gain hartu du bikotearen zama, eta 5-4 bera galdu ditu bai. Bai, garbiziok erantzukizuna bere gain hartzen dikela bikotean, semea launtzen zio, baino erantzukizuna bere gain hartzeiko sosoi Mikelek, eta oain goz normale, baina akatskaio. Baina oain di 5 eta 4, 25 dala jakinik edo ordu bete arte asko faltareko oain dik, eta asko zeok ikustek eta jokatzeke oain dik. Dudari gabe, osongi Goitia hor. Eskatu. Moztu eta hau ere, bera joantzaio. Eta agintzen ari dela esango genuke, behintzat bizkarra gehiagotan erakusten du eta horrek eragiten du gehiago arriskatu nahi izatea edo zuluak bilatu nahi izatea eta momentuz ez tek gehiegi asmatzen ari. Bai, esan diteke musika jotzen beha idala, baina pixka desafinatzen beha idala ez. Tantoan aginte hartzen di, baina ez dik asmatzen pelota jetxi nahi duen hortan, pikea hor. Nahiko egin du, osongi Aiertzak moztutako hori, orain Ibai atzean. Hau muituko dek, 17 urtekin, sasoia errazukek muitzeko ere. 57 baino hobea bai. Mikel Goitia amezketarra de, baina altzon bizi dituk. Beraz, Ibai altzotarra dela. Intxurre klubean aitzen dek. Semea, baina aitea berriz Tolosako Beotibar klubeko adek. Are txapelketa asko jokatu dizkite Katia Semek aurten elkarrekin, Igeldon, Antiguon, Grosen, Saguesen. Ostiralean Mikelekin afaldunean, eta han kontadutakoak batzu behintzat burun hartu nizkien gordeta. Orain Ibai, atzeko kuadroetan eta eusten. Txokora bikaina. Ederki jetxitakoa, Olaxe bota beharra zegoen, Aritz. Bai, dotore botaik eta aurrez aipatu dion bezala, Aratze postura hortan atzea jo bezala xe, ustendik txokoan txapa ondon, eta atzelari da honak etzeik atzea pauso bat eman, aurre pauso bat, eta azkenen ohartzeako behandu izaten dek tarteka. Baina meritu osoa Aratzen atant hortan. Urdinak aurretik hasi dira markagailuan, gero Iruna eta Launa jarri iragorriak, bazirudien partidan sartuta zeudela, baina
Mikel Goitia bi galdu ditu jarraian, azken hau Luisak egin du berriz, eta berriz ere 3 tantoko abantail oso polikia, eta orain laugarrena ere bai. Baztertu egin zaio pelota Mikel Goitiari eta ezin eraman bazerrutako pelotak palaz eramatea ez tek bat ere erresa izaten aritz. Ez batzuk izaten ditugun espezialista zamarrak, ni ez nauk goitakoa, nire arma nagusi ezkerra ez gaina, baina oso zaila badek palaz baztertutako eramatea. Eskuzik neurtu dezakek, eskua gozo sartu, palan ezkerpareta ikutzen badek ja pala okertu iten zaik, ez bate erresa eta hoxe pasa zaio. Pelota jo aurretik ezkerpareta jodik, palakit Mikelek eta ja pelota ez behar bezala jo eta txapazpio gota dik. Hortzo gako eskuz ezkerparetaren kontra esku eramanez, sardezakek eskua baino palaz ez. Ez. Behin palak ezkerpareta ikutu eta pala okertu itendek eta eskua ez teko okertzeik neurtu dezake geixio. 8-4 abantaila Politiaren jabe. Urdinak gainean da hau, ongi Aierza, eraman, Goitiak aukera, atzera ezker hormaz baliaturik, oso ongi Luisa defensan, oraindik ez dute atxeden aldik egin. Eta aipatzen ari ginena, naiz eta ezkerra izan, orain honetan Luisari gertatu zaio, tira, behartzuten, tanto hau behartzuten gorriek, eta zuzenean saskira Mikel Goitia. Bai, hor guk aipatu diun teoria hoi praktikan jarri, ez? Aratzek 10 ezkerra zeukek eta hala ere baztertu intzaiok eta pentsa aratzek ezpadik eman ze zailtasutzun pelota horrek. Eta bai, tanto hau oso garrantzitsua gorrintzat, Lehen lortu itek aurretik jartzea, taka txoin itek urdinek eta guain moztu eta pelota aldaketa lehenengo aldiz. Ikusiko diu, ea ze joera duen pelota honek. Gainera, aipatu diagu ordu beteko muga dikela partidak eta 5-6 tanto atzetik joan ezkero norberari presioa ere sartzen zaiok, ordu beteren barruan irauli behar partida eta presio horrekin jogatzea eztek bat ere erosoa. Ez, eta aurkaria gaine arriskatu beharrik ez, agian dena segiten baitek, arriskatu behar da gomazko paleta asko arriskatzen badek oso zaila dek 25 aiatzea. Bai, hau berritasuna dek, holako gauzak normalen fronten isen eta ez autu izkinnik, ara, errebotea, Goitia, pelota honekin. Pelota motelarekin, bai, airez jotzeko aukera izan dik Luisak, baina espero izango zian garbiago aterako zitzaiola errebotetik eta ez erori egindek pelota hori eta erratu egindek erabakian. Hemen ikusiko diagu airez jotzeko aukera bazian, baina utzi egindik eta ez dik asmatu, 6-8. Pelota aldaketa eta ematen digo mazko paletan askotan pelota guzti berdina diela, baina bertan ibiligea no bakiu egon litekela estrategia puntu bat pelota hoitan, eta beste akats bat Mikel Goitia asko aidek Aierza bilatzen aurre hortan, baina oaingoz batez tegai asmatzen Mikel. Aurreratu eginda hemen, baina Punpalaster jodi gainea, bai, bi pare eta bi pareta. inaizian gauza zail xamarra. Bazekik egiten, baina ez dik asmatu. Bai. Eta denbora aldetik esan honikek 10 eta 18 minutu dituk, eta bueno, Azkar. nahiko azkar, pala partio izateko Bai. nahiko askarri ote di joan. Nik esan behar banu, ez nian espero inundik inoa hain partidu azkarra joango zanik, oain goz behintzat, bi atzelari hauek ezaututa, baina bueno. Akatsak ikusten ari gaituk eta horrexegatik izango dek. Bai. Alare asko jokatzen ari dituk, hemen ikusten diagu nola jartzen diren bi atzelariak hor. Orain atzera egin di Goitiak eta 7. kuadrotik, ederki gozo. 8. Luisak ezkerrez, barrura. Orain Punpalaster Goitiak, barka Luisak, zabalera, hanketara. Berriz ere Aierzaren bila ikusi dugu hor. Aierza oso ongi ari dek pelota luzatzen, pelota ezker hormara biltzen. Eta Goitia metroak ibili berrean. Barruan, eskubiz Luisa, hausi izan dik aurreneko pelotaka da, eskubiz joduena. Bai. Eta berriz musika jotzen Mikel Aidek, baina tanto dominatzea askotan ez teka aski izaten ikusiko diu. Pala zare gutxiago. Bai. Eskuz dominatzen dunak eta zulo gehiago irikitzen ditugu eta askoz gehiago behartzen dek aurkaria. Palaz esan dezakegu defendatzea erresago ala, baina bueno, nik esatea nahikoa, Mikelek akatsa iteko, defentsan. Berakuts, eta asko ibili beharrean, lauko pelotak bera ari dek jotzen, gero hemen 8-9 kuadrora ere bera etortzen dek, eta lanak pilatzen Goitiari.
10-6 eta abantailatxoa dekau, lautantokoa. Ea. Lehen ere izan ditek, 8 eta 4an. Lauko abantaila. Lauko tanto alde baina handia horik ez da izan partida honetan. Orain ikusiko dugu kanpora, oso kanpora gainera. Eta presaka jokatzen, arriskatu nahian, pelotakada batekin min egin nahian eta momentuz behintzat asmatu ezin da. 11-6 bost tantoko aldea eta gorriek beraiek eskatu dute partiduko lehenengo atxeden aldia eta iruditzen zait denbora kontuan hartuta ongi eskatutako atxedena izango dela. Bai, nik uste atxeden taktikoa dela, ez? Aurkariri moztu nahi die hartu duten bola honoi eta partida honi buelta eman nahi baziek nik uste taktika aldatu errautela. Jokaldi egiten artista dek, Mikel, bazeki, baina gaur finala dek, finala beti final, eta oaingoz behintzat ez dek gai asmatzen. Baina, bueno, 25 de partida eta urdinak aurretik joan arren, oaindik tanto erdik ez dizkite gehin. Asko gehatzen dek oaindik. Eta armailak betetzen. Gero eta jende gehiago sartzen. Eta behar zanak nolako indarra diken, Aritz Palakov txapelketan antolatuik, eskuz goi mailako pelotariek onenetan onenak, bai emakumezkoetan, bai gizonezkoetan, hortik aparte ere pasakan, errebotean, joko zuzenetan, aurrekin, denetarik egiten dik behar zanak eta Iñaki Lizasoren gidaritzapean ze lan egiten duen pelotaren alde. Ikeragarria de bai. Klub honek Iñaki Lizasokin eman duen gorakada sinestezinak, denok aipatzen dio, baina nik etzekit Iñaki Lizaso egun batek zenbat ordu izateitziun. Gureak 24 omendizki, baina horrek egia izorgu, baina probetxu handixego ateatzen ziek egun nahi, eta bere gidaritzapean behar zanak egiten duen lana ikaragarria. Bihar ere okerrez baino bazeudek finalak, hemen Polikiroldeko Olaederran, Olaederra Kiroldiko frontoi irekian, fronten isean, eskuz goxoarekin banaka, denetatik antolatzen ditek, denetan parte hartzea handia, jendea gustu etortzen dek, bazekitek, antolatzaileek ondo antolatzea ditekela txapelketa, eta jokatzea plazer bade bai. Ikaragarria da Iñaki Lizaso gehien duen lana, kampusa ere antolatu du urtero bezala, Gipuzkoa osotik etorri dira, mutikozkorrak eta neska asteak pelotan ikastera, eta benetan eskertzekoa. Eta hor bien tartera moztu du Ibai jokuan sartu nahi, baina ezin eraman, eta pixkana zuloa haunditzen. 6 tanto dituzte gorriek eta 6 gehiago urdinek, 12 eta 6 Aiertza eta Luisa aurretik. Bai, etenaldi eskatu ite gorrie, baina etenalditik bueltan urdinak serio jarraitzeitek eta lehenengo tantoa behaentzat izan da bentzat. Askoz gutxiago arriskatzen ari dituk urdinak orain ere zuloa bazian Aiertza, baina zik biparetarik bota atzera jodik eta ziurtasun hori islatzen ari marka joan bai. Bai, nik uste arriskatzen gehiago ari dituk gorriak eta garestixeago ordaintzen ari direla. Bai, erne bain. Mikel Goitiago horra dek eta ikusiko diu hori ondo. Eraman nahiko egin du ordu Ibaik, atzera, badu denbora Luxak. Eraman baino gehiago. Bai. 8ra. Txokora moztu nahi zuen, Goitiaga ere alaxe egin du. Eta pasa eginda, Aritz, korrika pasa eginda, hor paretak heldu egin dio pelotari eta ezin eraman. Igo mazko paletan pilotak ezkerpa eta jotzen duen asko frenatzen dik. Eta Aiertza korrika bizi jundek eta pelota beha baino azkarra jundek korrika eta gero ezin jo. Goitiak askotan bilatu dik txokoan minitioi eta azkenean lortu dik behintzat tantoa. Ea, oain gontan lortzen duen. Bai, ez dago ezer erabakita oraindik hemen. Sarritan esan izaten dugu partida baten barruan partida asko egoten direla eta ea, olatu txiki bat harrapatzen duten Atxasemeek.
Guk emozioa nahi diu eta lanaiko genike, baina urdinak ez ditu gorren aldeko egongo eta abantai eutxi nahiko ziek. Oso serio jokatzen Luisa orain. Aiertza jokuan sartu. Bildu barrura, ongi. Hor ikusten dugu saietxetik nola jotzen dion eta ze ongi bideratzen duen pelota begira orain ere. Ongi Goitia. Ikusten dira urdinak bien arteko lana egiten ditekela eta gorriek kanpora. Bai, kanpora. Hasieran aipatu diat hori Aritz. Bai. Ni naukela aditua esan dut, baina ez zekit banik gehioaia izasmatzen kasu Izan ere, nik jokatu diat partidu bat, txapelketa honetan bertan, Goitia Txasemen kontra. Bai. Eta ikusi nian, zenba jokatzen duten, galdu egin nian. Ikusi bakarrik, sentiture ingo guen barrotik. Probature, bai. Bai, ordezko lanetan haitxu izan, bai. Zue irazi ondoren, konfiantza gainezka hartuko zien da horretik egongo ditu gaur finalen, ez da? Baliteke. Zuloa bat zuen Zabalea, baina atzera biken jotakoa. Eta eraman, ze pelota ekarri duen, Sartu egin da Ibai, ez du batera asmatu bere burua saldu du, eta orain Komeriak, eraman Goitiak, nahikoa egin du. Defensan ongi, eta berriz ere, Luisa galdu du, eta bi jarraian galdu izkik, Aritz, bazirudien, 6 tantoko aldearekin, alde zutela, baina bi tanto jarraian galdu dizkik, Luisak, eta Luisaren bi opariei esker, berriz ere markailuan gerturatzen, eta, esan diagu gorriek desente galdu ditekela partia honetan, eta, urdinak ere galtzen hasi dituk nonbait. Bai, bi akatsin dizkik Aratz Luisak, esan du esate aski, serio jola, eta serio, haidek normala bi akatxitea, eta oain gontan opariei, baik ezkerrez bi pareta ez dik enpalatu behar bezala, eta lurre jontzaiok. Opari politia izan dago urdin entzat, marka horren gertuatzen nahi joan gorrik, eta berriz pelota aldaketa eta urdin esakea. Pelotakada gutxien jotzen nabarmen Goitia seme Aridek, eta jotzen duen gutxi horietan zerbait egin nahi honek ere, eta arriskatu egin nahi izan nahi, baina ez dik asmatu ez. Akaso atiak ere agindu amantzio gehiago sartzeko, nekatzen Aridekela etzeki hau. Etzeki hau ez. Zuloa badago, baina atzera, bikain, Zabalera gainera. Beste aukera bat. Goitia aitea, oain gehiago ematen pelota, berriz ez Zabala bilatu, zaratzen eskuio, mina iten ziokor. Baina Luisa berak ere postura ona du, Ze pelota eman du, lehen potean? Kanpora. Kanpora, baina nahiko agindu bai, asko bai, baina aski ez. Izaten den askotan. Bipar eta indi Goitiak, baina ez di behar bezalako efektuik hartu, Aiertza Zabalea jundek eta Aratzek bere burua lurrea bota adik, baina ezin izan dik ba. Tira 6 tantoko aldea izan da, baina 3koa berriz ere, eta askotan aipatzen diagu 13ko tanto hau, 13garren tanto hau, gakoa izaten dekela, askotan bikote asko hor gelditzen dituk, ez atzera ez aurrera, 13an, eta ikusiko diagu, honengo honetan zer gertatzen deken. Zorte txarreko zenbaki dela esaten ditek 13, ikusiko dio, eta 27 minutu zemazkitek, partidu erdia ointxe, erritmo honetan, 25 inguruan ibili beharko itek, baina posible partia gortzea, aurrea junala, inorrek ez arriskatu nahi izatea ikusiko dio. Denborak esango du, beste ordu erdi, falta du partida honek, edo gutxiago. Gehiago ez behintzat, hori seguru. Zabalera orain ere, bikain Goitia, eta aurrera pauso emandik Mikel Goitiak, beste kolpe bate, beste distira batekin Aridek pelota jotzen, eta Luisa gehiago behartzen. Bai, guk esan dio akats gehiago egiten aizalat, ez egita entzun indiun da eserretu edo demostratu. Gutxixeago arriskatzen Aridek, ezta? Bai. Gehiago jotzen atzera bai, baina gutxixeago arriskatzen bai. Atzera eta Zabalea esango nik aidala jotzen. Eta ez bat ere errexagola jotzea. Ez, kanpoa botatzeko ez dik asko herrizaten, baina oain gontan Aiertzak sakerresto paregabe haintziok, ezkerpaetan arrimatu eta ezine eman Mikelek. Eta pasaditek, 13garren tanto hori, 14garren egin baitute urdinek. Hor meritua Aiertzari eman bartzaio. Sakerresto bikaina egin duelako. Bai, Aiertza oso ondo ikusten dit bai. Oso txugun, belana paregabe egiten, serio. Eta defensan oso ongi,
Bai, eta harin, mugitzen dek, bai. Horre ikusten diagu, ongi kokatuta kantxan. Esperientzia un pelotari ezkenen. Aladek, Ibai jokuan sartu, barruan da. Bildu barrura. Hor txostezpaik egiten pelota garbi ateratzen da Garitz. Bai, hor pikea bilatu beharra zeu mozten dekenen, bestela atzelaria aixa iristen dek eta miniteko pelota. Baina, bueno, beti nahi dan tokin jarriko balue pelota, ba, inorrek ez liege irabaziko. Eta guain kontan ezkerra irea txokoti txokoan aizi, zuloa bazeoken, baina txapazpia juntzaiok eta 12. gorritzat. Eta partio irekia, lehen ikusteuen urtinek abantai etxoa zutela, baina bitanto jarri dituk eta pilpilean zeo partidua. Batez ere, Aratz Luixak galdu dituelako, 3-4 pelota azken bola da honetan. Bai, galdu, beregan oikoak ez dianak esango nike. Gu, gaizki oituta gaude garatzekin, pelota seurua dekau, inun seuri baldin bat, baina final izaten dek, irazi nahi, demostratu nahi, ea ba, zein gailentzen dan. Halere paleta goman Aritz txapelketa gero eta gehiago zeudek. Ba, izugarri Epatu dek, atxasemeak aritu direla, batean da bestean eta asko, txapelketa asko zeudek. Izugarri, alde batetik federazioen txapelketak zeudek, federazioak ere egutegi oso antolatzen dik, gomazko paletan, ba, zeo binakako txapelketa, banaka zazpi barruan, banaka frontoi osoan, herri artekoa, udaberri binaka denetik, eta hortaz aparte txapelketa pribatuak. Gipuzkoa maila mentzat, txapelketa mordoa zeolen aipatu izki batzu, baina oain gehiago esaten hasten auk bat emataztuko zaiak eta kargu hartuko ziete, baina jokatu nahi duna behintzat, aukera faltik eztik izango ez. Eta tanto bakar batera, Aritz, orain honetan biparetaz bukatu du Mikel Goitiak. Bai, tanto bakarrera, oain gorrik zeudek 13, ea pasatzeuten. Mikel Goitiak eman digune ustez aurrera pausua, lehen inditu nakatxoik eztek iten nahi, eta gainea tantoa nausitasun askotan hartzen dik. Ze politia, ebia, sotamano. Bikain jetxitakoa, eraman Goitiak. Mikel. Oso ongi fisikoki ere, Bai. Ibai jokuan sartu, oso ongi Ibai ere. Hau motil gorra, Mikel lanean gorro itutakoa eta ez zigola eta hola utziko pelota eman gabe. Eo saiatu gabe bintzat. Gogorra bai, motila, gogorra oso. Eta baita Luisa ere. Aiertza jokoan sartu, botela esterrean atzera. Sotamano, zeraman beste aukera bat. Ezen izan du sartu. Eta hor txokora moztu nahi izan du, zuloa bat zegoen, baina beste galdutako bat. Eta orain honetan denbora urdinek eskatua eta emozioa nahi genuela aipatu duzu. Emozioa badaukagu, joku ere bai, maila ere bai. Eta ematen du, momentu honetan, aipatzen genuen, partida baten barruan partida asko goten direla, olatua galde batera zein bestera izaten direla, eta oraintxe olatuan igota gorriak. Bai, estropadak pilpilea zeuzkeo guaintxe, eta hemen etzeo gurik, baina olatua bai ematen dunez. Eta gorrik harrapatu dite, olatutxoa denbora ondo eskatuta urdinek, eta emozioa nahi dekela esan diu, guk esan diu, ordu beteko epean bukatu behar dela partida, baina beste berezitasun bat zaila gertatzen, baina posible dek, ordu bete pasa eta berdinketa dute marka joan. Azken tanto bat jokatu beharko litzake? Penaltietara. Penaltietara, bai. Bai, azken tantoa jokatu eta listo. Bat atezain jarri eta aurkariak. Bueno, pelotan ere olago sistema erabiltzen dizkia. Umekin txapari norko laugarren kuadrotik eta ez azken tanto bat jokatuko litzateke. Eta listo. Bai, 24 hartzea bezala litzateke, 25 Hori da. Hemen ez da teniseko sistemarik bi tantoko abantailez irabazi behar, bat aski da. Ez zaila litzateke gertatzea, baina, bueno, 25 minutu falta dira ordu bete osotxo, baina 14 ikusten dugu, normalean agian ordu bete azpitik amaituko litzateke. Hor publikoan ikusten dugu, Julenei guren, gero eskuz binaka gizonezkoetan anaia jokatzen du, bera jokatzen duenean anaia ikusten dugu botillero lanetan, eta gaur anai gaztea jokatu eta zarra ikustera behintza bai etorri dek. Halaxe da bai. Bueno, hueltan dira lau pelotariak, atxeden merezitako hartu ondoren, 8 Goitiak, eta oraintxe dago partia pilpilean, Bai. Denbora aldetik nik uste lasai egoteko moduan direla, oraindik ere 27 minutu badituztelako, beraz denbora aldetik ez dut esango
ez dutu behar luketenik, baina markailuan 14 daude, eta orain ezin da barkatu. Bai, gainera uste dira denbora eskatzen dutenean, ordu beteko muga hoi denbora gelditu iten dela. Gaur etzekiate, Aritz, gaur uste dira dezetz. Bai, gero ETB bi honen esan bezala emango dizkiagu eskuzko finalak eta horrexegatik. Bai, amaiketarako zintzo demonio kantxa utzi beharra. Amaiketan meza izango balitz bezala, sakratu adek, amaiketarako bukatu beharra. Angelusa ama bitan izateuen. Beira. Kanpora joan zaio, baino, intentzio guztiarekin botatakoa izan dek, eta esaten ari ginen gutxixeago arriskatzen ari zela, eta horrexegatik hurbilera markailuan agintzen ari zelako pelotean, eta honen arriskatu egin du eta kanpora joan zaio. Ona izan da ipareta, baina... Efektu asko hartu dik ezker hormajo ondoren eta horre bialik pelotoi kanpoa. Urdina gaurretik beraz, 15 eta 14, 10 falta dituzte 25erako urdinek, 11 gorriek. Goitia, aita. Euneko 50 zehola esan dio partida eta zerbait asmatzen nahi bat jo, nik uste hoxe zala. 15 nagoain, arrimatu eta eratzik ukitu ere ezin izan duik pelota hoi. Berdinketa natzetiko hain. Maosna bai, sake restoa bazertu egin zaio Luisari eta ezin izan du eraman. Luze sakea barruan da. Goitia, bosterritik, moztu, Aiertza ezkerre sartu behar jokuan. Eraman, beste aukera bat Goitiarentzat. Atzera gozo. Eskatu aitak, atzeratu. Osongi Luisa. Luisa defentsan lan handia egiten, baina agindu Goitia gehiago agintzen dik. Baina kolpe bizixo goadik Goitiak aratzek garbi jotzen izki pelota guztigoi bai. Sukun demonio. Goitiak violentzi gehiago jotzen dik bai. Aipatuko nike postura aldetik ere Goitia beti gora jotzen dik pelota eta gehiago luzatzen dikela eta aratzek saieska jotzen dik. Bai, baliteke bai. Mikeleko antxe ikusiko bezala esan degenan adibide. Eta frontisak horra aprobetxatu dik, altu eramanez. Eraman. Aiertza jokuan sartu, ezkerrez jo beharrala ere. Barrura, eta tanto eta aspaldiko partez aurreti dira gorriak. Horre, arriskatu Mikelek horre? Arriskatu du eta orain. Ez da egite euskeraz pegapaloa nola izango den. Txasgarria edo... Euskitze hemen ondoan diagu, ez egit. Honek ezpadik ere izango di bere iztegian itzen bat. Zerbait itxasgarria izango da, noski pegapaloa. Palarago itxasgarria, gero galdetuko ziago. Euskaltzainari galdetu beharko diogu, bai. Ongi Goitia, baita Luisa ere. Nor baino nor gehiago bi atzelariak, ze pelote politia ibili egin behar. Luisak, eraman zortzitik, Ibai. Ezkerrez, atzeratu. Eraman Aiertzak. Aukerakoa. Atzera, ezker hormaz baliaturik. Frontoia ere ze politia dagoen, Aritz, pilotak adek batzen gaituzte, urdinez, gero berdez, frontoia. Pipareta. Oso dotorez zeo frontoia. Berez ere dotorea dek, baina lehen esan diun bezala behar zana elkartego hainbat bolondresek mimo zaintzen ditek gaur. Eta dotorez zeo, bai guztua ematen dik hemen eoteak. Eta egunkarian irakurri diagu aste honetan, Zarauzko frontoia adibidez, beltzez margotu dutela, eta erorre inauguratuko dek gainera, pala erori egin zaio, Mikeli, eta ez aitari eta ez semeari ez dio denborarik eman pilotaka da horretara jartzeko. Eta aipatzenian, beltzez margotu dutela Zarauzko frontoia, eta erorrek inauguratuko dek, remontean hariko baiaiz, datorren ostiralean, Zarauzko txapelketan, baina ni berdearen aldekoan auk, geuk ere andoainen beltzez margotu genian, eta ikusten ari gaitugan eta hemen beltzez margotutako frontoietan eskuz behintzat, eskuz, pelotak beste joera bat hartzen dikela, kolore matea esaten ditek. Eta horrek heldu egiteziok pelotari eta... Hala esaten ditek, adibidez gomazko paletan ez dikain besteko zerikusi horre, baina eskuz eta asko heltzen diola pelota beha gaztatu iten dela. Erremontean Erremontean frontoi beltzetan ez zekitu arte sekula nik behintzat jokatu. Andoainen jokatu. Andoainen bai, baina
Han beste pelota mota batzuin joatzen da ez nin asko antzeman, normalen galarretan joatzen diu, taua bezalago frontoi getzeok, nire ustetan. Baina, bueno, bai, Zarautzen joatzen dio urrengo asten, gusto joatzen diun torneo bat, eta berritasun hori irakurri nik egun kanin, da beti bezala gustoa jongo batzuk, seguru dotore daula frontoia, eta ez dituzte galdu irazi frontoian aitzaki jarri beharko deunik. Dudari gabe. Eta azkeneko honetan Ibaik zeoparia egin diken, garbi pelota, garbi azian plazerean, eta eskubiko koltsoiari, joziok bete-betean. Bai, miniteko pelota zin, Ibaik, eta alde intziok, eta hor, tanto bat, baina gehiago, bi tanto, biten ditekela ies esan honike, ire alde izan barren tanto aurkari emantziek, eta sakea eta pelota, eta hemendik aurra olako parik garesti ordaintzeko moduko izan ziteztek. Ba bai, garesti ordaintzeko boleto guztiak, hemendik aurrerako pilotaka dauztiek. Pilota zaila eraman du oraingo honetan, Mikelek. Atzera Aiertzak. 25. tantoa gero eta gertuago dute, ordu beteko muga ere bai. Eta tanto bakoitzak du urrearen balioa. Ibai, eraman. Txost pelotak, baina ze ongi jarrita zegoen. Luitxak hori badu, beti ongi jarrita pelotaren gana. Eta lehen Ibai egin badu oparia, oraingo honetan Aiertzak. Aukerako pelota zuen, kopetarekin jota ere buena izango zen, baina zeruetara alde egin dio pelota horrek eta 17. Hain errexiko zionik uste, bere buruari esan da, eman behartzio bat, eman egin zio, baina ez behartzen tokira, angoran aipatu, pilotakade batzen gaituzte jartzea gila, eta antxe jodik, pilotakada batu digan, bat gehiago. Eta Goitien Mikelek zer nolako poza hartu duen, kusi dugu, ona hurbildu baita. Irrifarre egin dio, esan ez, eskerra gora bota duen. Fisikoa ere, garrantzitsu bihurtuko dago hemendik aurrera. 17, 20 minutu falta ordu beterako, 8 tanto falta 25. Txapelketa honetan 9 bikote hartu dite parte, 2 multzotan manatuta, multzo batean 4 bikote bestian 5, multzoa goitzetik 2 pasaitu final erdi eta aipatu dio. Beira. Bai. Eraman Aiertzak, 3. solairuraino igo da baina. Eta aipatzen nian, Goitia eta Semek final erdia larri irazi zutela, baina Luisa eta Aiertzak 25 eta 8 iraziteten final erdia. Beraz hauek ordu bete azpitik erraz irazi zieten final erdia. Gaur gaixeo kosta hartzaile irazi nahi baitek. Oso politia doa finala eta horre balio digu guri. Ibai, jokuan asko sartzen tanto honetan eta mina egiten gainera eraman Luisak, defensan oso zorrotz urdinak. Eskubiz? Gorriak agitzen gainean da ere, Ibai egaukerakoa. Bien tartera moztu eta bi kaina. Oso ongi, Ibai, Goitia, aitak agindu, semeak bukatu. Bai, eta tanto gogorra izan den batez aratzen zat, nik uste, Mikele bete xamarri ikusten ditu, baina aratzen zat tanto oso gogorra izan da, eta ikusi beharko da nola erantzuten dion gorputza hemendik aurrea. Atxedenik ere eskatu nahi ez agian? Ez. Ordu beteko muga hori geota gertugo, markailoan atzetik, eta lan psikologikoa sartzaitu hemen. Fisikoa zaparte. Gaur egun bakik, psikologia garrantzi izugarri ematen zaio, behar bezala noski. Eta garrantzitsua dek, eta partio hasieratik aidek saiatzen Mikel hor txokoan miniten, eta tanto dotor egin dizi, akatxake bai, baina on pelotari amorratu eta txokoa bilatzen nahi badek, gu baino beto jaingo izatik gaidan. Bigarren zatian asko jokatzen ari dela esan nuke, hasieran akatx batzu den ditu, opari batzuk, etzaio atera, baina ze ongi asmatu duen beste joku bat egiten, eta konfiantza berreskuratzen. Eta gu hitzeite aski, berriz ere akatx bat egiteko, beste berdinketa bat, 15, 16, 17, 18. Bai, gainera hau gaizki botadik, arriskatu bai, baina ikusiko dira, hau gaina behira, ze arriskoa Aiertza hortzegoan, Aiertzari jotzeko ere behira. Hau, ziduzte Mikele gaizki hartuko dieni, baina gaizki botatako izan de bipar, eta hau, batetik Aiertza berriz ere errepikapena hor diago, Aiertza zuelago parian, eta arriskoi hartza gehiizkoa irutu zaiak, nahi bintzat. Ik esan beharrekoak, lasai esan aritz, gaizki ez ditek hartuko, urrena kritikatuko hau erremonte partidan eta lasai. Bai, nik kritikatzen errexazio gaina nahiko akatsitzen dio eta batzeok aukera kritikatzeko gukin. Horrexegatik ba.
Eta ezkerrez jotzeko pelota zuen, hau berriz Goitiak, eta jarraian bi opari egin ditu partida. Gogortzen ari da, luzatzen lan handia egiten ari da Mikel. Bai, Mikel erantzukizun osoa bere gain hartzen dik, beak ematen di pixua, eta bai, hau ezkerrez jotzeko azien agarmen gainea etorri zeiok eta hartzeako ez dik behar bezala jo pelota, eta berri ze urdinak aurretik, ez zeok erresa asmatzen. Polita dago, polita. Zaleak ere begira. Orain ongi Goitia, baztertu zaion arren. Atzera Luisak. Nola bilatzen duen aratze paretetik paretea ze zuzen jotzen duen. Beste bat, hau eramandik. Txokora, oso ongi Luisa, hor da Goitia atzeratu. Eraman nahiko egin du, baina Luisak orain ere non jarri duen pelota, ez? Ze pelotaria den Aratz. Maixua da horretan. Pelota jartzen du, begia jartzen duen tokien gehienetan. Beste bat. Aierza pelotaren bila, pasatzen utzi. Tanto honetan urdinak agintzen oraingoz. Ara, zabalera dutore eraman, Aierzak. Orain Txokora, ezkerrez Aierza, bipareta eta kanpora. Eta bai, pelotak bizitxoak dira eta bipareta ezpada oso ongi neurtzen. Bere ala ies egiten du kanpora. Beti gora jodik bipareta hori. Gomazko paletan Ormabikoa hobe izaten de Goiti bera jo. Efektua beranzko hartzeko nola baita esateko hor beti gora jodik Aierzak. Eta oso arriskutsua dekoi, oso ondo neurtu beharrekoa eta kanpoa jontzaio. Berriz ere, ados? Jaun Andreok, ados. Hala esaten digure lagun bate bai. Bosgarren berdiketa jarraian, ma bosna, ama sei, ama zazpi, hemezortzi eta hemeretzina. Amaikak, laurden gutxi paseak. Eta etzekiat pase esan, Hor txibligo dituk, hogeita osterako. Bai hor du laurden bat, falta iritsi behar liketek baina. Baina atxeen hartzen ari dituk. Bai. Eta merezitakoa, nola ez. Lehen esan diagu, atzetik doanak ez digela atxeen hartu nahi izaten da, oantxe berdin eta oantxe momentu egin atxeen hartu. Hoxe pentsatu dian nik ere, atxeen askatu dutenean. Nik uste epaileak ez diola inori kontatu atxeen hau biek adostutako izan dela. Baliteke bai, gaina lauen arten harreman eharraz zakatek. Bai, paletan giro hori bazego. Bai, lehiakortasuna bazego eta ikusten dek inorre ez dula galdu nahi nola ba. Bestela ez zituen etorriko. Baina geho seuru neo dutxa hartu eta trago elkarregin hartuko dela hoi bazeo bai, palan giro hoi. Lehiakortasuna bai, baina kiroltasuna eta adiskidetasuna denan gainetik. Hala berdik. Bai, gomazko paletan da gauza guztitan beharrik edala. Bai. Gaur egun istilo erra ikusten dizkiu, baina alperrik. Normalean frontoi barrua meintzat, kiroltasun hori bazeok, ondoren neskak izango dizkiagu jokatzen eta denak batera horrari dituk takoak atontzen, zabaletak aminde eta hauek ere elkarrekin sekulako harremana daukate. San Ferminetan elkarrekin parrandan ikusi genituen, kontua batera. Bai, nik arrazkia ikusi nien eurena, parrandan. Bai, parrandan edo, buelta bat. Bai, hori gehin barra. Zegatek, zenbat urte izkite pa horiek. Bai. Jesus, horiek ezpaite egin behar, eharra geudegu beste izateko. Pelota gaizto atera du ezker hormatik Goitiak. Luisa, berriz ere hor sartu, zuloan. Airez, baita Luisa ere. Atzera. Aierza sartu. Horren ez dik Ormabik hori botatzen Goitiak. Ez da oain ez dik, zabalea luzere bilatzen, kanpoa botatzeko bildur pixka eta kaso eta oain txokoa jotzen dik, eman bai, itentziok. Nekatuta ere ongo ditugu akaso, Ba, azkenen pelotak asko ditugu, segundu gutxin da. Ba, eta Mikele batipat asko, Ez dizkiagu kontatu, ez dizkiagu ete beren baliabideak guk baino asko. Begira, ze pelotaka da. Eraman Aiertzak oso ongi defentsan, aipatu du lan handia egiten ari dela defentsan. Berriz ere sartu zuloan. Lan handia eta harin muitzen dega Aiertza, Oso harin. Eta partiduko tantoa, pentsa Aiertzak eta Luisak ere txalo jodiote Mikeli. Eta garai batean izaten zen, el tanto con más energia, naturgas, eta hor sartzeko moduko tantoa izan dekau. Bai, eta aipatu berri diau kiroltasuna eta iskietasuna, eta guk esan dagoa berretxi. Bi aurkariek txalo joziotek marka helioa da hon bezala egon da.
Aiertza ja ikusi diat, 3-4 aldiz txalo jotzen da, eskertu iten dituk azkenen holako detaile txiki. Bai, gaur elkarren kontrari ditu, baina bi harrakaso, bikotea osatzen ditek elkarregin eta... Alaxedek. Atzera Aiertzak, ze pelotaka da, bikaina, ibili egin behar ezkerrez gainera, eta ez eraman Aiertzari eman bertzaio meritua, eta txaloak ondo merezitakoak, ze pelotaka da, zuzena eta egokia joduen 10 minutu pasatxo falta amaiketarako 20, eta elkar ezin hautsi ari dituk. 15ean hasi eta 20 arte parean, berdinketaz berdinketa. Hau gomazko paletan oikoa izan tendek, sakeak ez dikelago hainbesteo garrantzirik. Sakez minaitea oso zaila, baliteke hau bezala aire sartu dalako. Bai, dotore asko, baina bestela ezker horman arrimatuta minitea, baina gainontzean sakeak ez dika hainbesteko garrantzirik gomazko paletan. Sake alde tokatu edo kontra tokatu. Hor, sakea baino gehiago gustoko pilota aukeratzea igual. Sakea duena, nahi duen pilota aukeratzen dut, hor izan liteke abantailatxoa. Ederra pelotaka da orain honetan Goitiak. Ibai sartuko alda, bai, oso ongi atzeratu gainera. Ederra! Ez dago hobeto mozterik eta haze 2 tanto daramatzan Goitiak, lehen ezkerrez hormabiko orain txokoan moztutakoa, haze 2 tanto egin dituen amezketarrak. Bai, eta partidua hasieran akatsi desente indizki, baina honen bere aseitzen dik, arriskatuz, eta azken bolada honetan, partidu erditik aurrera gehienean asmatzen, eta hau etxeoken hobeta mozterik. Fase erabakigarrien sartu batzuk, hemendik aurreko tanto guztiek bere biziko garrantzia izango itek. Nire esan diat, 150 zeola gorriak akaso pixka favoritut, ez egit asmatuko diten, baina hor bueltan ibiliko dituk. Tanto bat aurretik dituk gorriak. Bien tartera, Luisa. Aurreratu egin da Mikel, eraman du, nahiko egin du. Hai pumpa laster zian bat erresa, baina ondo moldatu duk eta hau, aurre eramandik. Behin eta berri saiatzen degaratzu ezkerro eman da sekulako mina itendik. Egoain Mikel ibili hazi, honako baitez. Baina Mikel ere fisikoki oso ongi prestatua, Bai, prestatua eta kasta, esaten dena. Euskaldun gogorran kasta di Mikelek. Kastatik arrakasta lortzen dik motilonek, bai, eta orain honetan behartu arazidik Luisa arriskatzera eta txapapera. Aspaldiko partez, 2 tantoko aldea gorrien alde, beraz, 20 banakoan ez da berdinketarik izango. 22 eta 20 aurretik 9 minutu goizeko amaiketarako. Emango dik, hastia emango dik denbora 25 tanto egiteko. Bai, eta esan berdek sekulako penalitzak da ezpaluat denboik emango 25 aiatzeko, baina ematen dik bai. 9 minutu hauetan, 2 bikotetakon bat, 25 iritsiko dekela, eta nik behintzat ala nahi nik. Eta partidu oso politiaziek Aritz, emozioa badiagu, baina jokua eta kalitatea ere, bai, akats batzuk batez ere hasiran ikusi izkiagu, baina normala dekori. Bai, oso gustuan, neo behi da, askotan gomaz ikusten dizkiu partidu jota, jokatzeko bai, izaten dek emozionante, baina ikusteko pixkat aspergarri izan lehike, pixu xamarra, baina gaur kontan, bi atzelarik ere jokaldi botatzen, aurrelari sartzen dianen pelota mugitzen, da hola gustu ematen dik ikusta, bai. Partidu oso atsegina, hijo. Bai, hoi dekitze hoki, atsegina, bai. Bien tartera moztu Goitia. Luisa, gatzera. Aiertza eta Luisa hemengo klubekoak dituk, ez da Aritz, behar zanak klubekoak. Bai, ala dituk, bai. Bilak, etxekoak. Aiertzak eraman du, pelota zaila baina Luisak aukerako izan duenean, hormabiko egin nahi izan du. Eta berriz ere txapapera alde egin dio Aratzi, Anoetarrari. Eta guain 3 tantoko abantaila ikaragarri balio dikitu tanto. Urrea balio dikonek, urrea. Urdinak irazi nahi baetek, akatxiteko baimenik gabei gelitu dituk iaia. Eta Kizalek ez jokatzen gorriak izan ere 6 minutu falta dituk amaiketarako, orain atxenaldi eskatu eta 3 minutu eserite egotea batzeok, baina ez. Iraki eta hongo baina bai, baina hemen ez zego golagoik. Bi tantora besterik ez dute 25garrena eta nik uste horretan pentsatu behar dutela gorriek eta horretan hariko dira pentsatzen seguru gainera.
tanto hau garrantzitsua ikusten dit nik behintzat, Jon? 23, 21 jarri edo 24 eta 20, 24 eta 20 ez dituzte buelta emateko gai izango liakenik urdina, baina ea ba, tanto hau zein egiten duen. Ongi Goitia, oso ongi, Luisa. Mikel txokoa bilatzen, nik uste Aiertza bilatzen dula. Aiertza txoko nahi de, baina minitea kosta egiten zaio batez ezkerrez. Alare pelota latzak eraman dizkik Aiertzak, bazter horretatik, zabaletik. Ikaragarrik eman dizkik. Hau barruan, ongi Goitia. Aiertza jokoan sartu, bai. Luisa ere akaso pixkan nekatuta zagok, Hala zirudik, hala ematen dik hemen di behira duta bezala. Beroa sartzen ere hasidek frontoira. Bai. Baina, behira, guk esatea aski izaten dek, kontra bat pasatzeko. Nekatuta bai, baina hilda ez. Ez, hau nekatu bezala zazpi bizitza baizki gutxinez. Eta tanto garrantzitsua urdinentzat izan dek. Ea ba guain, pelota aldaketa. Oso tanto garrantzitsua zen bai. Oso tanto garrantzitsua zen, urrengo hause izango den bezala. Bai, baina sake hartu itek, pelota dudarik gabe, hemendik aurra dena garrantzitsuak. Ibaiek pasatzen utzi eraman Mikelek, airearen bila joan da, baina ezin sartu. Berri txokora, Ibaiek eraman. Eraman, aukerakoa du, Aiertzak atzera. Eramango dik. Eraman eta kendu ere bai. Luisak eskatu eta atzeratu, ongi Goitia berriz ere eskatu Luisak, txokora bikaina aratz. Nio, hor, aipatu duzulen aritz, Goiti bera egin behar direla palan jokaldiak eta inork balin badu postura naturalik horretarako Luisak dauka. Bai, Goiti bera itendik eta gainea postura hortan atzea berdin jotzen baitik. Beste batzuk Goiti jartzen direnean, adibidez Mikel Goitia Goiti jartzen denean, bazekiago erne, botako dik, baina aratzekin ez baita, erre xantzen baten. Iratze sakea, baztertuta eta tanto. Eta 23 berdin, markagailuan. Bai, 3 tantoko abantailak urrean balioa zutela, baina hauek ere urrean unbail lortu itek. Eta sakez tanto zen balio duen palaz, Zuharri. Baztertu egin zaio hor pelota Mikeli eta eraman ezin. Bueno ba, denborari ez diogu erreparatuko. Oraindik aski denbora badelako. 4 minutu bai. Hogeita ostera bukatuko dute partidu hau. Beraz, 2 tanto egiten dituen bikoteak irabaziko du. Berriz ere baztertu, eraman Mikelek. Txokora, bikaina, Luisa. Nio, amildegiaren ertzean sentitu denean. Agian partidua galduta ikusi duenen arriskuan. Ze jokaldiatea dituen araz, Luisa, 3 tanto txokoan ikaragarria. Haze buelta eman dioten, baina azken sakea eratzen zat, baina ez da hoezer erabakita. 24-23, txalo artean, azken sakea Luisak. Azken 4 tanto jarraian egin dituzte urdinek. Eta garaipena gertu, atzera Goitiak. Eraman, eta gora alde egin dio. Gora alde egin dio, bikain Goitia. Eta 24 berdin, markagailuan, hause nahi genuen. Eta hause izango du, Aritz. Eta hik emanaldi asoera galdetu dira, eta ne burua izugarri ezia famatu hor, baina pixkat, bai, eguneko 50 barrean zehola esan diat. Hori gehiago asmatzeik etzeko, eta pixkat gorria ziala favoritu. Hain gorria egin balute, bete asmatuko nik. Bueno, 51 eta 49 bukatuko da partida, noren alde ikustezagun. Sakea Goitiak. Aiertzak eraman, Ibai sartu eta txokoratu, eskatu Luisak, eraman, Mikel aurreratu, Sotamanoz atzera, gure gana dator pelota hau. Eta tanto! Kamarak molestatu dio, baina bestela eta ez zuen eramaten. Ezinezkoa zen pelota hau eramatea. Eta 25 eta 24, bikaina izan da Aritz partidua, 24 eta 20 aurretik joan dira gorriek, bazirurien gorri izango zela, gero 24 eta 23, 23 eta 20 joan dira. 24 eta 23 aurreratu dira urdinak eta azkenean partidua gorri. Ikaragarri izan bai gusto ona, bai da, joko entretenigarri egin dieta, azkeneko pelotazo hau zabalea luze, ikaragarri izan da, agian partiduko pelotazoik hobena jodi Mikelek, lauak zoriontzeko moukoa, beti bezala norbatek galdu inber, baina urdinak gusto oteko mon zeudek, gorrik zorion du, eta hause izan da, gaurteko gomazko paletago finala, eharra bezain dotorea. Bikaina izan da bai, jarraian emakumezkoen binakako finala eskuz ikusiko dugu, eta ondoren mutilena, bi partido horiek ere paletakoaren pare ibiltzen badira, gozatu ederra hartu behar dugu frontoi honetan.
Jarraian, ETB-rekin bat egingo dugu, Aritz eskerrik asko aditu lanetan egoteagatik eta beste bat arte. Bai, oideak eskerrik asko zuen nahi zuen arte. Eta zu ikusentzule, nahi baduzu 28 kanalean jarraitu, nahi baduzu YouTubeen, eta bestela ETB-en izango gaituzue, orain arte.
Egun on dizuela pilota zaleok, segi zalarru. Bilabonan gara. Amasa Bilabonak udalerrian eta Bilabonako beharzana ezkerparetan. Santio txapelketa, Antxon Pebeten oroimenezkoaren 14. edizioa. Eta binakako finala ikusi ahal izango duzu lehen da bizi, Goiuri Zabaleta eta Andrea Kapellan, Ainhoa Ruiz de Infante eta Enara Gaminderen aurka. Eta ondoren berriz, Izasemen finalean, Josu Igoa eta Aron Arbizu izango ditugu Iker Egigurenen eta Aingeru Bernaolaren aurka. Jon Eskudero dugu, gaur ere, esatari laguntzaile. Egunon Jon, ondo alaiz? Egunon Xavier, oso ondo bai. Frontoian beti gustora. Beno, gaur guk bi finale emango ditiegu. Aurretik beste bat ere izan duzue. Amaitu berri dena. Paletaz, gomazko pilotaz. Ezin estuagoa, luzea eta gogorra. Goitia Aitasemeak batetik, Luisa eta Aiertza bestetik. Luisa bakarren batek pentsatuko dik, emakumea ote zen, baina ez, Izasemea deitura izango dik noski. Bai, Aratz Luisa, bai. Aratz Luisa. Anoetarra. Eta Aitasemeak nagusi. 23 eta 20 irabazten, 24 eta 23 atzetik, eta azkenean, 25 eta 24 irabazi. Pentsa, ze poza etxe horretan, Aitasementzat. Bai. Amezketarra, Ama ere pozik izango du noski. Dudari gabe, denak etxe horretan. Bai, baduk, Arkaitz Murua pelotari afizionatua badu, Alzoarra. Hori do, Lengusu eta Osaba dituk, Goitia, bai. Eta oso partio ona ikusi dugu palan, bai, aipatu duk luzea aipatu duk, baina ordu beteko muga jarria zeukatek hemen pala partiduek, askotan paleta gomako partiak gehiegi luzatzen ditukela eta
eta 57 minutuan erabaki duk partida, beraz, 25 bukatzeko moduan izan dituk, baina gertatu dituk partidak 25 iritsi ez ditukenak, eta oso partiu politia, atsekin, sangonik, Bai, eta ederki jokatu. gustagarria eta Ederki eta jokatu. politia, bai. Atzelariek eraman dute partidaren zama nagusiki. Mikel Goitiak eta Aiertzak, baina aurrelariak ere Franco Poliki aritu dira eta partida estua eta polita izan da. Eta orain eskuzko final bi. Emakumeak lehen da bizi eta tartean azken bi urteotan denak airean darabiltzan atzelari ahaltsua. Atzelari lanetan eta buruz buru eta denean nagusi izaten ari dena irudietan duzuen pilotaria, Enara Gaminde. Ainhoa Ruiz de Infanterekin jokatuko du aurkariak Zabaleta eta Andrea Capellan. Bikote zaildua da. Gorriena Zabaleta oso pilotaria ezker eskuin sekulako deabrukeriak egin ohi dituena, eta atzelari zaildua eta langilea Capellan, baina Gaminde tartean denean beti ura favorito. Naiz eta pasan astelenean estu eta larri biliguen Bai, horixe, Igarrolaren kontra. 18 eta 17. Bai. Irabazi orduan ere. Bai, orduan ere irabazi, baina bai. estutu erreman zion, bai. Aspaldiko estuturik handiena hartu izango dek, eta bueno, atzeko kuadroetan bere izango dek nagusik gaur ere, baina aurrean Zabaleta gehiago izango dek, eta nahiko partidua irekia egon ote daitekeen ematen dik, bai. Ea. Epaileak hor dira zain. Eta berehala dira jokatzen hasteko moduan bi pilotari hauek. Lau pilotari hauek, bi bikote hauek. Maila handia hondek, txapelketan zehar, bai gizonezkoetan, bai emakumezkoetan. Kuriosoa dek, Bilaunako torneo honek hartu diken oi hartzuna. Eta pelotaririk onenak ibili dituk, eta dibikote onenak gaur txapelaren bila. Zerbaiten seinale duk hori. Pilotaririk onenak hemen baldin badira, ona etortzeko irrika eta nahia erakusten baldin badute, hor egiten den lanaren ondorio duk, zalantzari gabe. Dudari gabe, eta gero frontoi atsegin ere bai jokatzeko, oso ongi zaindua, bere garaian hemen Zabalaldean irikita egote zuan, baina kristalera batekin orain oso egoki tapatua zegok. Oso frontoi atseginadek jokatzeko, eta Bilaona herrian, gero eta pilota zaletasun handiagoa zegok. Bai, Zabaleko kristal egitura horrek negurako bereziki babes handia ematen du, eta udaran ere labainkor egoteuan lurra hautsarekin, eta asko laguntzen dik bai kristal horrek. Hautsik sar ez dadin. Pilotak probatzen ari dira. Ruiz de Infante eta Gaminde prest jada epaileen gana gerturaturik. Eta Zabaleta eta Capellan ere badatoz. Eta gainerako pilotarien gurasoak ere hemen izango dira seguru asko, hemen ditut begien bistan Capellanenak behintzat. Miguel Capellan, pilotari bikaina izana. Erbiastarra. Oraindik ere faltan sumatzen diani Xabier Ostiral iluntzetan Capellan eta Titinen arteko partidak ikustea. Horri zateitzen esatari lanetan eta zenbat Ostiral gau, Bai, baina gustagarria hauan Bai, ikustea, Edozein lagun arteko partida izan da ere, ze partia jogatzen zituzten hauek. Pelota bakar bat ere etziaten uzten saiatu gabe.
Bai, lehiakortasun gorena. Txapa airean. Sakea Gorri. Goiuri Zabaleta Leitzarrarentzat. Ikusi dugu pilota aurrez erabakita zutela, ze pelota atera horregatik pasatu ditek denbora pixka bat pelotak probatzen. Hogeita biran, Orgeia Oka. Sakea Gorri. Gamindek eman dio Zabaletari pilota. 11:04 eta hasi da emakumeen arteko finala. Kapellan. Oso ondo. Atzelarien arteko piloteoa. Erki Gaminde. Eskugozo. Ruiz de Infanteren lehen pilotaka da. Atzelariak daramate tantoaren zama. Errioxarra, bost erditik. Ruiz de Infante, eskuinez, ederki. Kapellanek eutxi. Ezkerrez ere ongi bizkaitarra. Jaitxi. Zabaleta gireki. Sokora. Eutxi, Kapellanek. Ruiz de Infante. Ez dute asmatu jokaldietan, hori hobea. Enarak atzera. Tanto gorra lehenbiziko hau. Berotzeko bikaina. Zabaleta. Bostetik, Txokora. Ez du gozatu. Ruiz de Infantek. Zabaleratu orain, kanpoan. Arrastuaren gainean izan da pilota hori. 3 minutuko tantoa jokatu dute, lehenbiziko hau. Bat eta huts. Gorri. Eta Zabaletak alduen guztietan hor dejada txokoan, Gaminde bi aldiz joandek, zuloa estaltzera, azken horretan ez, eta Ruiz de Infanteri kanpora joan zaio. Eta ikusi beharko da, partida hola luzatze bali bada, eskuek eta ere nola erantzuten dieten pelotari, ze hauek orain udaran partida mordoa ari dituk jokatzen asko. Eta pilotak ere pixkanaka gero eta exigentzia maila handiagokoak, gero eta gogorragoak eta
asko antzematen dek hori, lehen garai batean lauaren barruan ibiltzituan eta orain noiz naiz azpira ere jotzen ditek pelota eta hori pelotarien meritu ez ezik pelota beraren eragina ere badek. Hormabikoa dotorea. Ederra, Oso dotorea. Abiadurarekin, Burpila erki emana, bana. Eta neska txikia dek, Ruiz Infante, baina oso beso bizikoa. Bai, hala duk. Eskubiz oso bizi ibiltzen dik pelota. Bai polita, erremate hau. Otxandioarraren sakea. Gaizto, eraman Kapellanek. Ez da iritsi ez. Ez da iritsi, luze ateratakoa. Ezker Ormarantz. 2-1, lehenbiziko aldiz, Urdinak aurretik. Oso sake ona izan dek. Enauko hartu pilota aldatu duten. Zaiak iruditu. Ez dik ematen. Ruizten Infante eskuinez, eutxi. Zabaletak. Erki oso gaizto, eraman Kapellanek. Ahidez, atzelariari laguntzearen leitzarra. Enara, sokora jokaldia, gaiztoa zen, baina Iaso Zabaletak atzera. Ainoak. Erki atzeratua. Dejada dotorea. Abiadurarekin bikaina. Oso ongi Urdinak biak, musika joitek, tanto honetan zer. Eta defensan oso ongi Gorriak, baina azken pelota hau ezin izan dik eraman Zabaletak, eta bidoi honi uste maziete Urdinak erne. Bigarren botean eramandako izan de gainera, Zabaletaren hori. Eta Zabaleta oinak bustitzen Xabier Balikiak eguzkiak jotzen dik bete-betean eta... Hor zeharka sartzen da eguzkia eta horrek zola irristak hor bihurtzea oso litekena da. Breazko lur ederra du, baina lengoan ostirala arratsean Luzaiden arazo berberarekin ikusi genituen pilotariak. Hemen ere baliteke arazori izatea, bai. Hemen Ruiz de Infantek ezkerrez utxe egindakoa, 2-3. Ezkerrez joduen lehenengo pelotakala izango guan noski partiduan eta huts bai. Ikusi dugu eskubiz oso pelotari bizia egela, ikusiko diago ezkerrez nola moldatzen deken. Zazpita laurdenetik eraman Gamindek. Jaitsi Kapellanek. Andrea. Zabaletak ireki. Eutsi Ruiz de Infantek. Behin eta berriz jokaldiak. Ongi, Ainoa. Eraman.
zuloa bazen, eta pasatzeko garaian arazoak izan ditu, eta epaileak elkarri begira. Baina tanto mamarko egiteko ez da. Tanto. Bai. Hemen, beira, hor uerrotan, zeinen ongi moldatu den Zabaleta, jak ederki ireki du, eta gero biderik laburrenetik jona izan du Ruiz de Infantek neuri tanto emateko iruditu. Bai, dudari gabe, hor. Berak bilatu zuloa gainera, Goiurik. Eta ongi bukatu, 3. Era bat jokaldiadik buruan neska honek, Bai. Erasorako grina. Bai, eta abildadea. Txertatu eta abildadea. Oraingoan ezkerra ire zutz egin du, 4 eta 3 berriz ere aurretik dira urdinak. Baina ondo joandek bila eta, hor sartu egin berdik pelotariak, naiz eta huts egin. Horrezago zer esanik, zer leporaturik. Eta Gamindek ze postura dituen ezker eskuine askotan esan diagu, baina gusto amaten dik neska honi begira egoteak, ezker eskuin. Naturaltasun eta librea, eskugozoa, altsua. Egokia dek pelotarako. Izarra handia. Eta Kapellan berak ere gora egindik, azken 2 urteotan, Oso ondo ari du. Ezkerrez orain libratu egin nahi. Eta gehiegi arrotua. 5 eta 3. Guk hitz egitea aski, lehen Goiuri famatu diat eta huts egin dik, orain Kapellan famatu eta huts egin dik. Eraman, Kapellanek. Ruiz de Infante, bote apaltxamarra egin dio pilotak. Ireki Zabaletak. Berriz ere oinetara jokatu, ongi eginua. Bien tartera, Eraman. Zabaleta. Berriz ere txokoan jokaldia. Hor da Gaminde. Biak gainean dizkik Zabaletak. Tarteka atzera ere akaso jobarlikek zuloa geixo irekitzeko. Ondo Kapellan. Zabaletak berriz ere jokaldia. Gaminde. Segiterdi zazpitik Eraman Kapellanek. Bizi moztua. Jasolarri Errioxarrak ordu. Txokora berriz ere. Gaminde gireki. Ongi eskatua eta utxia. Gozatu, Otxandio Arrak. Ezkerrez gehiegi irekia. Ideia etzen txarra, baina oso betik joa izan da eta kanporalde egin dio. 4 eta 5. Zabaleta saiatzen ari dek jokaldiak egite baino biak gainean dizkik, bata txokoan bestea Zabalean eta hainbestetan jokatzen ditek neska hauek elkarren aurka, elkarre ezagutu ere. Oso ondo egiten ditek eta Gaminde fin hor txokoa zaintzen naiz eta azken pelotaka da horrek kanpora ies egin zioken. Leitzarraren sakea. Arazorik bat ere ez Laukiztarrak. Erki Kapellan.
erraz Gaminde. Ezkerraz bikain, Errioxarra. Asko ikasi du. Txaparen gainean. Erabat gozatu gabeko pilota, baina bizi-bizi irten zaio eskutik eta txapa ozta libratu du. Bai, Kapellan eberak ere txapa eskatu die paile, baina niri gainean iruditu zaiak hotsik ere ez digatera. Hemen txauzue. Horixe bat txapa gaina. Eskua jaso du Kapellanek. Baina ez hotsik ez dugu entzun. Gainean izango zen. Baire, eraman du Kapellanek gainera etorri zaionean. Eta gero atzerakaz etorrela ez du eskuan behar bezala sartu. Zabaletak 7-4. Baina Kapellan bera ere asko jokatzen, Bai. Gora egindik neska honek. Nabarmen gainera. Ibilian hauek ere aipatu diegu partida mordoa eta beharko gora egin, Jokatuz ikasten omendek eta Gero irakasle onak ere bai inguruan eta baita ere. Eta Errioxan ere pelota gero eta indar gehiago hartzen, azken bolada honetan. buruz buruko txapelduna ere Gizasemeetan Errioxarra Alajaina. Dario Gomez, zori gaitzez. Min hartuta bada ere. Kapellan. Erkibildua. Osongi zabaleratu du luze eta pasa. Bikain, Erra izan daba, ezkerrez. Askorik ere ez du ireki, baina abiadura handia eman dio eta pasatu egin ditu, zoragarria. Lehen aipatu diat, atzera joarko ziala tartean noizean behin, eta horrere nola joan deken Gaminde txokoa zaintzera, eta bai, ederki zabaldu ere pelota, atzera, baina zabalera, zabako beto egiterik. Ibil egin du pilota Bai, hori, gatzarekin jotako izan dek. 5-7, bete-beteko partida. Zabaleta. Eraman. Ruiz de Infantek. Eta dena jokaldia egiten ari da eta aldian behin utsa egitea ez da harritzekoa. 8-5. Baina ikusten du Ruiz de Infantek ezkerrez arraza handiagoak dituela pilotak entzeko eta handik arrisku handirik behintzat ez zaiola bueltan etortzen. Arrazoi txarrik ez behintzat. Hori. Baina bai, asko arriskatzen eta asko arriskatzen duenak, arriskua beti berarekin zamakik. Eta Ruiz de Infante bera ere nesken zirkuintu honetan ez diagu askotan ikusten, baino bistakoa dek hau ere, ja edozein txapelketa jokatzeko moduan zeokela, Noski. Oso ongi Goiuri hori tarteka egin berra zeukak zuloa irekitzeko. Hor. Orain ere txokoa zaintzera joan hauan, enara. Eta baztertu egin zaio gainera. Eta bai, ikusten dut, Goiurik Zabaleta berak ere badikela kolpea pelota luzatzeko eta tarteka egin berra zeukak. Hemen atzeraka atera du aurkaria. Seiterrira jotako pelotaka da izan dek bikaina. Goiuri. Eskuinez, Ruiz de Infante, alduen bakoitzean. Zazpi terditik, eutsi Errioxarrak.
Labur geratu zaio. Ongi luzatua. Eta ongi jasoa. Ikain bildua. Eta bebetik. Labur xamar geratutako pilota zen, txapa gainean eroria. Bebetik jokaldia egiten saiatu denean, txapapera aldegin dio Ruiz de Infanteri eta partida berdintzeko aukera dute. Zabaletak eta Kapellanek. 6 atzetik moztutako pelota izan deke, oso urrutitik, baino txapa gainean oso ongi jarridik eta tanto bai. Eta bueno, ikusten diagu, Ruiz de Infante eta Gaminde gehiago agintzen ari dituk, baino besteak ere oso ongi usten. Erdiko sakea. Jokoan dejada. Eraman. Hor dira biak. Ainoak berak eraman du. Atzera Zabaleta. Oso ongi mugitzen pelota. Bai. Eta orain ja... Bai, hori da egin behar dikena. Gehiago luzatzen. Eta... Ara. Zortzina. Baina aldaketa hortik etorri du. Bai. Orain ja pilota abiadura zerabilek. Atzera jotzen ere bai. Eta aurkarien artean distantziak handitzen direnean. Hori dek. Edo zertarako aukera gehiago eta hemendik aurrera aurkariak ere beste nonbait kokatu behar, enara Gaminde pixka bat atzera xeago agian kokatu behar eta erneago ibili behar behintzat. 20 minutu partidak, ados jaun Andreo gados. Zortzina berdin. Sake luzea. Eta gaiztoa baztertutako pilota ederki eraman du Laukiztarrak. Ongi Zabaleta. Ederki bildu hau ere. Oso ongi Kapellan, eusten, baztertzen. Baztertu egin zaio Leitzarrari ere. Jaitsi Gamindek. Atzera orain deseroso dabil. Enara. Ez dago konforme ez. Erki jaitsia, oso ongi ari da. Kapellan horretan ere. Eta orain ezkerrez gainera konfiantza irabaziz bere buruarengan. Gaminde. Eta horra ezkerrez besoa erabal libratu ere nekezago egiten du eta orain honetan ez zaio eskuan behar bezala sartu. Beno, harrapatu eta pasa egin dituzte. 9 eta 8, Zabaleta eta Kapellan aurretik dira une honetan. Eta aulkira datoz atsedengunera lau pilotariak, eserik gabe nonbait, baina zintzurra busti nahi dute. Bai, lana egiten ari dituk, 9 eta 8 eta lanean serio. Euskalo Gaminde noiztik dagoen partidari galdu gabe. Akaso atzotik egongo deke, etzekiate, baino 10 eta 9 irabazi egiten dizkik behintzat. Plazandrean saioan ere finalean egongo dek, noski, lauterdiaren barruan. Eta Goiuri Zabaleta berak ere astelenean jokatu zian, eta errekuperatu izango dek astelenetik, baina 900 eta 74 pilotaka da jozizkitean, Ederra dek, Ikaragarria.
eutsi. Zabaleta. Gozatu gabea leku txarrera. Oso txarrera. Zabaletak ez du bat ere aprobetxatu pilota hori. Eta Ainhoa Ruiz de Infanteren eskuinka da, erabat gozatu gabea, baina bizi-bizi. Eta hor Xabi Tolosa, Anoetarra. Aspeko profesional izana, hainbat urtez. Arazo fisikoengatik erretiratu behar izan zuen arte. Baina pilotari lotuta segitzen duen gizona. Hemen aritzen dek, irakasle gisa, aurrekin, umeekin, behartzanako pelota eskolan, eta pelotaz asko jakiteaz gainera, oso goxoa, umeentzat, irakasle ere aritzen dek, eskoletan, eta ezaugarri guztia dizkik, pilota irakasle ona izateko. Hala iruditzen zaiak bai. Handia bezain gozoa eta atsegina eta empatikoa. Jaitsi Gamindek, eutsi Zabaleta. Hiru terditik atzera Laukiztarrak. Eitsi Kapellanek, bikain, Oso ongi jeisten ari ege, batzekiteko hortzeokela zuloa, Ruiz de Infanteren ezkerra bilatzen ditek, eta oso ongi jeisten pelota. Ea oraingoan. Orain berriz jokaldi zaila. Berriz ere txokora jaisteko pilota ona zuen, baina hemen ezkerpare eta joz gauza zailagoetara menturatu da eta ez zaio nahi bezala irten. 10 eta 9 Ruiz de Infante eta Gaminde aurretik. Sakea luze. Atzera Gaminde. Jokora, jaso, gantxoa, eta pasa, ongi, oso ongi. Eta hortxe hasten da bere arma sarea eraikitzen, txokoan trampa jartzen dio, handik ies egiteko arazoak, Ainoak, eta begira orain ere zeinen erki bukatu du. Partida hasieran Enara Gaminde gehiago ikusi dugu zulo hori estaltzen, baina partida aurrera doa. Eta orain Ruiz de Infante joaten dek hor zuloa estaltzera bai, eta gero Zabaleko zuloa zeinen ongi baliatu diken Zabaletak artista hutsa. Goiuri, aurreko kuadroetan. Hala edu bai, oso pilotari gustagarria. Kapellan, gozatu gabea. Gainera etorri zaio. Zabalean dejada. Jaso. Ruiz de Infantek. Txokoan dejada. Iritsi eta eraman. Hori txapara. Eta? Bai. Zeio du, pilotak bere burua? Ormaren kontra igual, Bai, Xavier. Ala iruditu zaiak. Hemen ikusiko diagu, ea. Bai. Takateko dezentea gainera, Bai. Berehala eramandi gainera eskua inertziaz eta... Bai, jo duenean enauko hartu. Ni ere ez nauko hartu, momentuan. Takateko dezentea hartu, baina ez da
aukira etorri ere egin. Beira eskua. Bai, dezentea. Bai. No. Eta gero alare jo egin dik, urrengo pelotaka da, txapara Bai. joantzaiok. Bueno, ez du deus. Zabaletaren sake luzea, zazpiterditik eraman Gamindek. Ireki, eta boleaz jo behar izan du. Otxandioarrak, 12. tantoa. Gorrientzat, 12 eta 10. Eta esan dugena hor Armier Masare aurrera egitzen dik, txoko horretan tantoa bukatzera ez tek joaten, baina bai agintzera pasatzera, eta gero zeinen ongi zabaldu diken pelota ezkerrez azpitik. Eta gorriak bi tantoz aurretik. Bi tantoz aurretik, ordu erdi partidak. Bete-beteko norgehiago ikusten ari gara. Luze eta ezker hormarantz ongi irten zaio eta eraman Gamindek. Txokoan ederki utzia. Eta airez eginak hiru behintzat baditu. Bi zabaleratutako gantxoak, azkenengo hau. Txokoan ongi pausatua. Oso pelotaria da Zabaleta, momentuak oso ongi irakurtzen dizkik, bazekik une bakoitzean nola jokatu zer egin. Burua beti pentsatzen zeukaken pelotari hoietakoa dek. Nafarraren sakea. Barruan, bildu Ruiz de Infantek, berriz ere txokoan, ireki orain Ainoak, berriz ere txokora, airez jaso nolabait Kapellanek, Gaminde, ongi, hori ere gainean, hori eramaterik ez ordea, bai pilota txarrasko etorri zaio denbora gutxian. Eta azkenengo hau ere abiaduran zetorkion 11 eta 13. Beno, tanto garrantzitsua zen urdinentzat, bestela bazijo azkien. Baina berriz ere nola nasi duen jokua, Zabaletako aurrean eta orengo tanto ez da beraien aldera joan. Hor duzue, Miguel Kapellan, emaztearen ondoan. Goiuri Zabaletaren aitarekin. Hauek ere zema kilometro egiteote izkitek. Asko. Baina beti girrifarrea hauan. Hau ere jende hona duk ba. Lehen ere aipatu izan diat eta nik pilotaleku batean bizi izan dudan estuasonik handienetako bat behin Kapellanekin bizi izanian. Lauterdiko txapelketa nagusiko partida biziki garrantzitsu bat jokatzen ari zela. Guk kamera behar bada Zabalean aurrera xamarrean edo kokatua eta etxainen kontrauan eta ark hemen goitik eman egiten zion. Eta atzeraka atera zian eta geure kameraren gainera eta min hartu zian eta partida jarraitzerik ez, txapelketatik kanpo ni estu talarri, egin diago edarra. Eta elkarrizketara etorri eta bera neula saitzen. Bueno, denok egiten ditiago hankasartzeak eta estimatu nioan, ikaragarri estimatu nioan. Zaidak anzten. Halako jendeak ze balio duen. Bai horixe. Sake pozoitxua zen hau. Ongi, Ainoa Ruiz de Infante. 13 berdin dute. Ados jaun Andreok, ados. Emozio izan diagu palako partiduan eta orain ere, bueno. Gauzak ezin estuago.
Iruditzen zaiak pelota aldatu egin ditekela Xabier hau desente motelagoa dek pelota hau. Hala ematen di, bai. Mugitzeko zailagoa. Volumenez ere, saldu handiagoa ematen. Bai. Zuri-zuria duk eta horrek ere beti impresio hori ematen digan Dixeagoarena. Ederra benetan Zabaletarena, gero berriz ere bideri laburren hartu nahi izan du Gamindek, baina hor ez dago keixatzeko motiborik, baina deserotasuna erakutsiz keinu asko egiten ari duk, Gaminde. Bai. Baliteke ohituta daudenak baino pelota motelxeagoak izate hau etzekiat, Zebilek oso eroso, baina egun guztia ez ditu berreinak izaten eta... Ez, gaizki ari delako, inola ere. Gaizki ez. Gaizki ohitu egin du behar bada. Hori dek. Ohitu egin gaitik. Ikaragarria izaten ari den neska honena, azalduan eta... Ikaragarria, bai. Oraindik oso gaztea, Bai. Laukiztarra. Zanian aukera, laukizera joateko berarekin ibili ninuan, pelotan, hango frontoian eta barreta nola prestatzen duten ze zainketa. Ontara jarrita dagoen neska, ontara, ikasten erariko duk, nola ez. Baina bai, denbora eta dedikazio asko eskaintzen diona pilotari. Laukiztarra, Lauaxetaren herritarra. Amalauna. Sakea luze gaizto oso eraman nahikoa egin du. Asko egin du, asko. Asko ikasi du pelotan kapellan. Bai, asko gustatzen ari zaidak. Nik bertatik bertara aspalditxoan ikusi gabeanian eta asko gustatzen ari zaidak. Bai. Gainean, eraman Zabaletak. Ederki. Gaminde. Jaso Zabaletak. Jarrita dago kapellan. Bildu eta tanto. Hor mina handia egiten ari dek, Zulo horretan. Arazoak sortzen zizkiok. Bai. Luis de Infanteri. Oso ongi. Posturaz ere oso ongi moztendik pelota, saietxetik jota, hemen ikusiko diagu. Oso ongi. Ez dugu aipatu, baino hemen pelotaleku honetan entramentu maila handikoak egoten dituk nesketan, Goiuri Zabaleta bera ona etortzen duk entrenatzera, Itxaso Erasun, Mirian Arriaga, Nora Mendizabal, Laia Salsamendire etortzen duk, sarritan. Ze sorta. Bai, elkartzen dituk hemen ingurukoak, Laia Salsamendi Iruñakoa dek, baina Nara Gaminde berriz, Bizkaian zegoak, bere talde Txaola Tzarrizabalaga, Amai Aldai eta horiekin, Ruiz de Infante ere bai. Bi ikunen nagusiak hori etxe izango ditu. Bai, dugari gabe. Zabaletak atzera. Eutsi kapelanek. Zabaleran zetorri eta pairez eraman, haze pilota jaso duen. Aitaren alaba izaki. Kapellan du, hori xe, etorri zaiak burura. Ze pelota eraman duen, Bai, tirantzi joana, eta saieska atzera etorri, eta gura ere jaso.
Eta ben tentsioaren nabaritzen dek, Maoste eta malau, oita biagero eta gertuago. Ongi moztua. Gantxoa edarki bihurritua eta tanto. Zeinen ongi Leitzarra. Berriz ere txokora, zulua ireki eta gero gantxoz bai dotore bukatu. 16 eta 14 eta oraingo honetan berriz ere bigarren aldiz atsedengunera etorri dira pilotariak eta oraingo honetan gainera eseri eginda Laukiztarra. Baita Andrea Kapellan ere. Gero goizez jokatzen ari ditu finalak eta goizez zenbatetan jokatuko ote ditek ba neskauek. Orain uda garaian gehiago bai, baina... Hemen Julen Egiguren. Bai. Gero anaiak jokatzen dik. Aitonaren ondoan, Aiona ere profesional izana. Bai, Bi anaia izan zituen Egiguren da. Hortik zetorrek beraz Egiguren bosgarrena eta familiatik zetorkiok. Hori du, bai. Santio txapelketa Bilabonan, Antion Pebeten oroimenezko lehiaketaren finalak gaur. Santioen ingurumarian. Eta goizetako jaialdi hauek baditek aparteko xarma, Bai. 12 izateko 4 minutu faltaik ezagutuko ditu ama Xabier Angelus garaiak eta 12etan izateguan? 12etan, bai, partida eten eta garai batean gainera otoitzaldi aukeran luzeskoa eta gizartea hainbeste aldatu duk garai haietatik. Keragarri. Ze errespeturekin denak zutik orain pentsa ezin alukek. Errespetua beste zentzu batzutan iritsi duk, pururi gezin du gerre frontoian eta alakoak. Bai, erabat aldatu ditu gauzak. Luis Aranalde, apaiz gazteluarra izan zuen Angelusa errezatzen azkena. Ura bera ere pilotan askoaritzen zena, elkarrekin ere askoaritua gaituk, eta arpilotaren berri bazekik eta ark askoz ere laburragoa egiten zian. Baina garai batean luzeskoak. Eta ze urtetan izan nuen azkeneko... 80 buelta hortan edo. Ados. Zindiaz, seguru esan, Ni jaio ninoen, beraz. Ara, beraz ez dauka goroitzeko motiborik. Ez, irudiak ikusita bai, Eta hemen gorriek 3 tantoko abantaila politia momentu honetan jokaldi bikaina indik azkeneko horretan Ruiz Infante baino txapara joan zaiok eta garai hauetarako 3 tantoko aldea oso politia. Atzera bizi Ainoak. Orain ere Kapellan ze ondo defentsan. Ezkarra zireki, txokora gaizto, oso gaizto. Oinatz bengo etxearen estilora, beste Leitzar baten estilora. Efektoekin eta artista hutsa da neska, artista hutsa. Beno, Angelusaren arrasto atera diat ba, Jon. Eta? 1993an Retegi bigarrenak 22 galartzak 19 emaitza eta orduan partida erdian jokatu errezatu zitean Angelusa. Retegi aidian irabazten joan zuen 16 eta 3 zijoa zela Angelusa eta nonbait Julianiek fede gutxiago handik aurrera lan handiak izan zitean 19ra etorri zitzaio ameintzat. Eta partia baldintzatzen zian errezu horrek. Bai. Baldintza lezakean meintzat. Zenbat irauten zian gutxi gora bera, Angelus batek? Pare bat minutu edo,
eta ez norberak nahi zuenean, eta gehiago ere izan zitekean. Eta gero, 84an berriz, hogeta pilotalekuan, Arretxek 22 errandoneak 12, eta han 12etan zegoan finalaren hasiera iragarrita, partidaren aurretik egin zitean Angelusa, eta gero partida osorik. Eta ja, 85etik aurrera ez dok Angelusik izan. Ados. Orain norberak egiten dizki gerrezoak, badituk pelotari batzuk, orain ja etzekiat, partia hasi baino lehen aitaren, Andoni Gaskoek agian egiten dik, aitaren partia hasi aurretik. Bai, izango dituk. Elezkanok ere egiten zian. Baina bai, Angelusak eta lago kontua bukatu dituk. Ai! Eta berriz ere txapara, eta ja... Larri eramandu pilota, Kapellanek erabat pozoitu zaio. Eta dilindan jarri pilota eta txapagainean jarri du. Eta orain bai, alde ederraren jabe dira Zabaleta eta Kapellan. Orain ere eraman Kapellanek eta beste bat jotzera behartu, lan handi egiten ari. Eta antzuloa bazegoan, Zabalean, eta deja da ez duk gaizki jaurtia izan, baina txapara. Bai, zortea etxai Ainoak. Deja da bikain egindago izan dek, baina. 24. Hori ere gaiztua, baina jaso. Ezkerrez batez ere ikasidik, asko. Bai. Eta kolpez ere iristen dena, eta jeitsi ere ongi, eta... Eta boleaz ere ikusi egon bezala ongi. Etxiaren lanak. Hori da. Etxiaren lanak, ja, desesperazioa, partida askotan maneiatu iduen bezala maneiatu ezin gaur, partida zaildu, gogortu, eta ja, ies egina ere bai, eta hemen pare bat jokaldi egin ditu ja etxiaren zantzua bistaratu dutenak. 21 eta 14. Eta Leitzarraren azken sakea izango da. Jaitsi berriz ere bikain, gantxoa, eutxi, txokoan deja da ona, edaman enarak. Berriz ere ederki bildua. Biak hor dira, Gamindek eutxi dio, jaso Kapellanek. Hori ere eraman. Eta 22. 22 eta 14 joan dituk. Bai. 14 joan dituk eta azkenean garaipena 58 minutuko lehiaren ondoren Zabaleta Kapellan bikotearentzat. Eta ze poza, Xabier? Bai, horixe. Kapellan batez ere, beti Enara Gaminde zeukak, aurkari nagusi hor, atzeko kuadroetan txapel guztiak kenduz. Eta batez ere Andrea Kapellanek ze poza, normala, esatenean Enara Gaminde, beti aurkari hor, eta gaur irabazi egin ziok, eta poz bikoitza gaurko txapelak gorrientzat. Gure produkzio laguntzailea Lidia joan da. Eta badakartza bi irabazleak. Eta berehala harrapatuko ditugu
argiak eta behar bezala presta ditzagunean. Eta hemen ditut, Andrea, zorionak, enhorabuena. Eskerrik asko. Bueno, un partidazo. Sí, la verdad que hoy hemos tenido el día. Siempre que jugamos nos complementamos muy bien, sabemos todo lo uno de la otra, cómo jugamos, nuestras debilidades, nuestras fortalezas y súper a gusto. Bueno, hacía tiempo que no te veía en directo y me ha parecido que has tenido una mejoría muy reseñable. Sí, al final todos tenemos etapas, al final hay que ser constante, no hay que venirse abajo, entrenar y al final siempre obtienes lo que mereces. Bueno, Goiuri, hasieran partida gogortu eginda, estuzi joan, 14 joan zarete, xokoan egindako dejadekin hasten zinen tantoa mendean hartzen, eta gero horrek aukerak eman dizkizu, bestelako jokaldiak egiteko ere. Bai, hoi da, hasieratik, baginekin enara eta Ainoa reunda, partidu oso gor joan zitzakela, eta hasieran ala izan da. Hasieran nahiko borrokatu izan da, eta gure estrategia garbi ez zeon. Andreak eustea, eta gero nik aldunen aurren pixkoan naztu, nahiz eta hasieran, ez dien gauzek ongi atea, baina gero erditik aurrea bai gehiago asmatutela, nik uste jokun gehiago sartu naizela eta hor nabaritu dela aldea. Bueno, habéis ganado un campeonato de prestigio y ganándole a toda una Enara Gaminde todavía sabe mejor, ¿no? Bueno, al final siempre sabe muy bien, ¿no?, ganar a la mejor. Al final es algo que nos llevamos, es algo que hemos trabajado y esa victoria nos llevamos. Bueno, orain dela egun gutxi ia mila pilotakadako partida bat jokatu zenuten, baina errekuperatu zara. Bai. Dengo eukidu errekuperatzeko. 2 astetan nahiko 2 partidu gor jokatitu Lasandreaken, eta deskanso eukita, gero partida oso ikaiatzega. Bueno, zorionak bikote. Bueno, gustura. Eta bien arteko kimika ere nabari da, Bai, takoa jartzen ere elkarrekin 4 pelotariak egon dira, eta hauek denekin daukaten harremana bikaina da. Denak elkarrekin ongi eramaten dira, eta horrek asko balio du. Pelotan ongi joatzea, baina gehiago balio du elkarrekin daukaten giro horrek. Pentsa, juerga asko ez diat egiten gaur egun seger, baina bat egin nian San Ferminetan, eta denak ikusi nizkian elkarrekin parrandan. Sekulako poza hartu nian, hauek denak batera ikusita, bai horixe. Bai, gauza ederra duk. Eta hemen artista faltarik ez duzu herrian, Aitor Landa. Bai. Harmonika ere saltzen aritzen. Bai, eta anaiare, bai, eta semeak hauek ere, bai. Ahoko soinuaz. Beno, etenalditxo bat egingo dugu. Gizasemen arteko finala izango dugu jarraian, eta 4 pilotariak berotzen hasiak dira. Alde batetik Josu Igoa eta Aaron Arbizu sakanako bikote indartsua izango dugu. Bestetik berriz Nafarrak alegia, bestetik berriz Iker Egiguren Azpeitiarra eta Aingeru Bernaola Mainariarra. Final ederra da, ikustekoa izango da, aurrez ardezagun arnasa pixka bat.
Amabiak eta 11 minutu zuzenean gehituzue. Bilabonako behartzana pilotalekutik. Emakumeen arteko finala amaitu berri da. 22 eta 14 irabazi dute. Eta azken 8 tantoak segidan egin dituzte. Goiuri Zabaletak eta Andrea Kapellanek. Eta merezitako garaipena lortu dute. Partida estua eta gogorra lehen bi herenetan, hirugarrenean hautsi da. Zeharo hautsi ere. Eta hemen eskuz binaka gizonezkoetan. Josu Igoa eta Aron Arbizu Nafarrak. Etxarri Aranaztarrak. Eta Egiguren Azpeitiarra, Bernaola Ainariarra. Eta final dotorean atendik. Dudari gabe, Nafarrak alde batetik, Gipuzkoar eta Bizkaitar bana bestetik. Arbizu aspen ibilia, zegia zenbat denbora zegoen goen pare bat urte zedola. Bai, bizpahiru urte. Eta bidali zutenean sekulako pena eman zidan. Hau bezen saiaturik ez baitzen egongo. Hainbesteko ilusioa transmititzen zuen mutila eta horrela bidaltzea. Baina ilusio horri eutsi egiten ziok eta garrantzitsuena horixe. Eta behira, orain ere, txapelketa honetan finalera keragarri jokatzen digen mutila. Ikain prestatutako hau ere. Eskuin bizikoa. Eta, bueno, profesionaletatik kanpo ere bat zeudek helburuak, bat zeudek ilusioak, eta agian Argentinan izango dek, Xavier, Espainiarekin, munduko txapelketan, eta, bueno, beti zegoek, profesionaletatik... Pizgarri makala, Profesionaletatik kanpo ere bizitza bat zegoek, bai, eta Igoa ere aurre hautagaien artean bat zegoek, eta, bueno, bai, oso politia izango de gura ere. Eta ikusiko diagu, Aingeru Bernaolak jakin berririk ez dagoela hautatuen artean, eta, bueno, honek berriz kolpe txiki bat hartuko zian, baina, bueno, gaztea dek oraindik eta izango dik aukera. Eta zein dira hautatuak Euskadiko Federaziotik? Bueno, mano-mano jokatzeko. Euskadiko selekziotik. Bai, Irribarria eta Karregal. Mano-mano aritzeko. Eta binaka berriz, Azketa eta Lizeaga aurreko kuadroetan, eta Elorz eta Garmendia atzeko kuadroetan. Bai, eta Bernaola hor txibiliduk, tramenduetan eta bar, baina beti norbait kanpora gelditu egin behar, eta zeok Eta Espainiatik berriz, hauek, indartsua daukazue. Bai, Zeukagu. Ni bintza sentitu egiten diat, Xavier. Nola ez. Ilusio gorena egiten zidak. Bai, horixe. Zierraragarria izango duk Argentinako mundial hori. Denentzat, baina bereziki Euskal Selekzioaren partaide eta jarraitzaileentzat estreinakoz lehiatuko baita Euskal Selekzioa.
munduko lehiaketa batean, munduko txapelketa batean. Pena izan duk emakumezkoen kasua. Bai, halaxe azkenean, izan duk, bai, bueno, halaxe ez izan duk. tekela ofizial ez dutela egin eta, bueno, Euskal Federazio egin dizkiga alegina, baina 2030an hementxe izango den munduko txapelketa eta ordurako ofizial egiten duteke. Ordurako seguro. Angel Usari buruz aritu batzuk eta batek bidaliziak Markel Lizea Gernaniarrak 2004an jokatu ziala final bat Herreran eta Angel Usa errezatu behar izan ziteala partidaren erdian. Ara. Bueno, ba, Halako salbuespenak izango dituk agian. Profesionaletatik desagerrarazi eta 10 urtera, Bai. Herreran izan zela Angel Usa. Ara. Beno, ondotxo berotuak dira, pilotak probatzen. Eta Egiguren ezkerra, sakatzaile trebea oso, bazterretik bazterrera eta Botilero ere maiz ikusten dizkiago gaurko bi aurrelariak. Bai. Bakaikoarekin bata. Eta Anaiarekin, Egiguren bosgarrenarekin bestea. Bakaikoa eta Egiguren bosgarrena aritu berriak ditu, lauterdian, atzo. Bai, Berez, binaka jokatzera joan, Bai. Lizeakak min hartu oinean, eta lauterdiko partidatxo bat antolatu behar, eta aixe irabazi zioan gainera Nafarrak, 22 eta 8 Bai. Egigureni. Ikusi diat emaitza bai, non izan nuen hori? Non zen ba? Bai, emaitza ikusi diat egunkarian, bai. Ala esango diat. Badoa, igoa ere. Epaileen gana eta beste pilotarien gana. Ahoko soinua zaritu da Aitor Landa arestian, eta orain berriz txistuaz eta damolinez. Baju ere jotzen du, Bai, imuntzo eta belokirekin gainera. Bai, Gara. bai. Musikan artista. Eta pilota eskolan esku bat baino gehiago botatzen duen gizona. Atzo, Ermuko Arizmendi pilotalekuan, Lizeagak min harturik jarraitzerik ez, eta gero lauterdian Bakaikoak 22, Egigurenek 8, eta gero Masters nagusiko partidan Zabala eta Iztu eta nagusi 22 eta 9, Ezkurdiaren eta Albitzuren aurka. Zabala atzo itzuli izango guen. Bai, eskuko minez zenbait partida galdu ditik eta atzo itzuli du, bai. Sakea gorri. Igoarentzat. Elizondon izan zen atzo beste jaialdia, bastan pilotalekuan. Festetan han ere. Han ere jaietan, bai. Senarrek eta Ugartemendiak 22, APZ-etxea bigarrenak eta Aldabek 11, lehiazkanpokoan, eta Master nagusian, Artolarentzat eta Rezustarentzat bigarren puntua, 22 eta 17, irabazi zieten Altunari eta Imatzi, eta Altunak eta Imatzak lehenbizikoa 6an galdu eta atzo 17an, jaientzat sailkapena ikaragarri gaiztotu da. Badakizu hemen askoz ere laburragoak direla ligaskak, eta asko gaiztotu zaie. Altuna sekula ezin daiteke eman Xabier hiltzat. Ez hiltzat ez diat eman, Ez, baina, bueno, hiltzat. baina zaurituta bazago gura ere. Bai. Beno, 12 eta 20 minutu, hasi da Gizasenen finala.
Erantzun aparta. Bernaolak. Orain berriz, ezkerrez jasotzekoa, ez du behar bezala jo. Ezkerrez jarridek eta ez ditu gerretxak izaten, eskubitik ezkerrera, etortzen ditugen pelota horiek, kontrako norabidean etortzen dituk eta... Angelu ondi xamarrarekin zijoan, eta Angelu aipatu dek eta Antxon Pebet, Angelu Arrauan, haren oroimenezko txapelketa dekau eta, bueno... Oean zerraldo bilatu zitekean goiz batean, haren gorpua 22-23 urte zituela, pelotan asko jokatzen zian, keragarri. Eta orduz geroztik abiatuan txapelketa hau, eta gurasoak eta beti hemen, partida asko ikustera etortzen dituk, finaletan nola ez, gero bazkaltzen ere horri izango dituk, eta benetan estimatzeko gurasoen jarrera. Bueno, oso eskerroneko. Hemen egiten denarekin, zenbaitek esango dik, Angeluarra eta Bilabonan haren oroimenezko txapelketa, baina bueno, hor lotura sendoa baitzauden. Hemen ibiltzeuan bai. Eta han ere jokatzen duk bere oroimenezko txapelketa bat. Eta nik irabazia zeukeat gainera, txapelketa hori. Ara. Bai, mendela 12 bat urte edo. Han ere egiten duk, baina bai hemen ibiltzeuan fitxa lizentzia hemen zian eta Iñaki Lizaso zian bikotekide gaur egun Beharzanako gidari eta Gipuzkoako Pilota Federazioko presidentearen bikote izateuen bai Antxon Pebet. Bana! Azpeitiarraren sakea, kantxa erditik doa. Orain bazterrerantz. Lauan pumpa, bazterretik bazterrera. Gozatu gabea. Zabaleratu, nahitan ikuste. Bai. Eraman Bernaolak. Erki. Hor Bernaolak segulago konfiantza zeuka gairez. Gehiago jotzen dutenen aurka jogatzen ohituta zagok eta Bai. denen beharra, baina baitik baliabideak, bai. Tanto honetan bertan ere, bueno, oraingoan egiguren enboleaka da. Gainera etorri zaio Aiztin Eraman. Pikean egin baitu. Bote. Eta aurkarientzat ere ez gerresa izaten alako pelotarien kontra joatzea, den airez jotzen duten hoien kontra joatzea, eta hemen igoak oso ongi, atzera jo beharren pixka bat gurutzatu egindik pelota, aire sarretze din. Eta ezin Eraman, Cecilio ekartzen zia gogora pixka, dura ere hor jartzeuen, 5. kuadro horretan eta zainek pasa. Bai, erabat heterodoxoa, desberdina, puristei hainbeste gustatzen ez zitzaiena, baina gustagarria zuen, eta utzi zian arrasto hark ere. Eta aldi berean lau profesional izan genitian, ezkara itarrak. Zerbait, alako errekoskor bat gainera eta. Gorka Merino, Victor eta Cecilio. Hori du. Ez Merino tarrak zera ditu, Bilarde Torrekoak eta han izan zirenak, elkarrekin ari izan zirenak, Dario, Cecilio eta Esteban anaiak, Gorka eta Victor. Ados. Han ere usta oparoa. Bai horixe. Eta geroan oso gertuko beste herri batean, Bilarde Torren beste bi anaia eta... Untori ere bai. Najerakoa. Naiararra, bai. Eta horietatik Petxa, bat gaur egungo buruzburuko txapelduna. Eta beste bi maila nagusian binaka txapeldun izan zirenak. Merino bigarrena Titinekin eta Untoria Bengoetxearekin. Ederra bai. Ordezko gisa sartu eta Aretxabaletaren ordezko gisa sartu. Eta
Sekulako txapelketa joatu zian, kiragarria. Arrituta utzi gintien. Alvaro. Txapelketa hartan. Tolosak beti esaten dik. Esan diat, esan baut, eskuin motela zuela eta urrengo pilotaka da erreboten. Eskerrak motela zian. Bai, txapelketa horretan zur eta lur utzi gintuen denok. Sakea oso motzean ateratakoa, baina lauko arrastoa pasatu. Ezkerra irea, bizi-bizi, Egigurenek. Atzera. Eiztoko egin zaio. Hori, ganoraz eskatzea, ala Bai, berdi. horixe, bai, horixe. Oso ondio, Aron, oso ondo. San Ferminetan, labriten etzegia talere entzungo gote zuen aurrelariak. Eta lehengo astean Zumarran ere nahiko lan. Bai, nahiko lanan ere. Baina bai, ganoraz eskatutakoa. Marmarra eragindik zalen artean ere. Bere ilusioaren adierazgarrirek hori. Alaxe duk. Eta ilusioa transmititzeko gaitasuna daukana gainera. Bai. Txokoan, igoak, atzea Egigurenek bizi-bizi. Eta Punpairez nola eraman, Arbizuk. Eskuinez ere, Ezkerra izan Eskuin boleaz, bikain. Eskuinez berriz ere. Bai, eta hola, begiratu batera libre ere ez dauka eskuina, baina eman egiten dio. Asko. Eta orain bikain joan da, aurreko hormaraino, eta gozatu ezpadu ere, tantoan sartzeak, bila joateak ikaragarri balio du, eta gero sartuan bezala sartzeak ere bai, tanto balio izan du. 3 aldiz errebote ondora jo, eta gero bikain bukatu. Eta mano-manorako ze gaitasun mutilonek, ezkerreskun nola luzatzen balin badu pelota. Ostiral gauean jokatu zian, amezketan, lehen Josean Tolosaren oroimenezkoa izena zian, orain txapeldunen txapelketa edo Jokin Altuna txapeldun izan zenetik, eta han ere irabazi, aixa, eta mutilonek binaka ez ezik, banaka egiteko ere gaitasun apartak dizkik. Mutila ere alakosea, Baita ere. Ondo egina, eta jaundia, eta ondo egina. Leku txarrera, baina jaso, aingeruk. Arbizu, lauterditik, bikain zafratua. Eutsi. Atzera, eman dio, jaso! Mainariarrak. Ja. Ezker zeharra. Jaso. Eta lauak oso ongi jokatzen, Bai, partida oso polita ikusten ari gaitu. Hormabikoa jotzerako abiatu da. Bai, eskerrak horri. Ezker zeharra, bikaina. Eraman. Ongi igoa. Bila. Gantxoa. Oso ongi. Iker. Bolea Arbizu. Sokoan. Ongi, Josu. Ongi aingeru ere. Eta hor gainera, etorri zaio hortu denerako. Oso aurrean baitzen. Eta Arbizu ere bazioa, baina irriste egin du. Bai. Arbizu ere bazioa, baina irriste egin du eta Oso tanto mugitua, politia, bizia, eta asko jokatzen lauak, asko jokatzen. Pelota ere oso egokia dek, Bai, gustatu zaidak, bai. Eta kaso Egiguren kolpez eta gaiez gehiago dek, baina igoa oso pelotaria dek. Egiguren. Atzera Bernaolak.
Bila, Azpeitiarra. Ez duera bat jeitsi eta gurutzatu, baina bizi-bizi oinetara. 5-3. Berriz ere biken joanek Bila eta lehen bezala ez digera bat aprobetxatu, baina tantoa lortu dik eta gustatzen zaidake halako gaia duen pelotari bat hor aurreraino Bila joatea. Horrek beste puntu bat, beste jauzi bat eginaraziko ziok goraka. Zalantzari gabe. Aulkian dira, lau pilotariak, 11 minutu partidak. 5-3. Igoa etxarrikoa duk, Arbizu ere etxarrikoa. Bai, biak etxarriarra, bai. Herritarrak dituk. Herrioxa goratu diagu, pentsa, etxarri ere, bakaiko ere bertakoa duk, eta herri txiki izateko, lasa ere alauen, Aitor Zubieta ere bai. Bai. Oso herri emankorra izan duk, eta lasak. Lasatarrak, esango diagu. Lasatarrak, gero anaiaren semeetako bat adur ere Bai. profesional izan zena aspen, eta lasa bigarrena berriz Kubako munduko txapelketan buruz-buru txapeldun izan zena. Ara, Bai. Oskarren anaia edo... Bai, Oskarren anaia zaharragoa, hil zuan gizakoa. Horrentxe bizpeiru urte edo. Mutil indartsua eta manomanista oso ondia. Eta eugi binaka jarri zitean orduan azkarraterekin, bai? Eta buruz-buru lasa bigarrenak jokatu zian. Bai, oso herri emankorra izan duk. Eta duk oraindik ere. Etxarri aranaz. Gaztegi erretiratu behar izan zian Aitor Zubietak, belauneko arazoengatik, lastimaz. Baina, 2010an xalarekin, binaka txapeldun izana, txapelketa ikaragarria jokatuta, txapelketako atzelaririk onena izan da. Horrein ere sasoi betean segitzen dik, ikusi berria telebistan entzierroa komentatzen. Sumatonia neugere, bai. Zezen galanta, Bai horixe. Behi, esan marko diagu, txarri. Eta hemen bi emitiartean egigurenek erregoten jarrik lehenko pelota, eta orain berriz, agintzen. 7-3, badoaz. Lauan bote. Erdira. Arazorik eziguak. Gantxoa. Oso, mi joan da Bila, zigurutzatu. Arbizu. Ezkerrez, eutxiko igoitik. Gantxoa. Atzera egigurenek. Goleaz bikain Aron. Txokoan. Eta lehenbizikoan iritsi da, baina ez du eskoan sartu. Eta irristelari zebiltzak, Bai. Lauak gainera. Eta horron ondo ailegatu dek, Arbizuk ere iristeko moduko azian. Baina eskuan gaizki jodik bai pelota hori. Baina egiuren musika jotzen ari deke agintzen, Dantzan dara biltza aurkariak. Eta gero ondo joaten dek aurrera Bila eta hor ere txokoan, oso ongi utzidik pelota. Eta jotzailea dek egiguren, baina horrez gaine puntu honean zegok momentu honetan, sasoi honean. Ongi nahasten. Ematen eta gero airez jokaldiak nahasten eta ongi bukatzen. Eta atzelari ere egokia zeugak Bernaola, airez eta hor jartzen dek, eta jotzeko bera bazaok, beraz Bernaola osagarri hona dek egiguren entzat. Zalantzari gabe. Bazterrera, sake gaiztoa, aparteko gaitasuna du, sake modu horretarako. Orain zafratu.
Botez berriz ere eman dio ongi Arbizu. Erki eraman lehenbizikoan igual, defensa handiko mutila da. Hori ere jaso. Gantxoa oinetara, ongi. Oso ongigoa defensan. Hiru pilota zail eraman ditu. Arbizu katzera, jaso, aingeruk. Baztertu egin zaio eta ez du baliatzerik izan. Hemen txokoan Erki utzia eta tanto. Oso ongigoa, Bai, tanto gogorra izan du. Baina defensan lehenbizi pilota agitzaileak jaso eta gero berak bukatu gainera. 4-8. Meritu handiko tantoa, bai, eta alde errazego, 9 eta 3 egon edo 4 eta 8 hurbildu. Eta lehen aipatu diat, osagarri ona dekela Bernaola, esan diat, jotzeko egi uren dagoela, ez diatena esan dek, bukatzeko Bernaola dagoela, dejada zabalean ederra egindik, baina eraman egin ziok. Igoak. Partiu politia jogatzen ari dituk. Oso entretenigarria, bai. Eraman. Indartsu, gainera, Azpeitiarrak. Pelota hau bajuxagoa dek. Lurrean gehiago ibiltzen dekena eta gorrientzat hobea esan honik. Gustatzen zaidak. Neri ere bai, asko. Gantxoa. Jaso egigurenek. Ez du behar bezala jo. Arbizu boleaz, osongi. Berriz ere bai. Ordu. Zafratu gero. Bolea. Zorra esmatu. Erdibidean harrapatu du. Arbizu, baina punpairez eraman. Atzera egigurene. Kendu ordea. Ederki. Gaizkioa. Gantxoa gurutzatu egin nahi zuen. Gaizki jo du. Itzulka. Txapara joan da pilota hori. 9 eta 4 ikustezagun errepika. Atzmuturren jotago izan da, min hartzeko ere. Eta ieian gelditu da, Baina 3 aukera izan ditu Igoak, tanto honetan 2 boleaz ez ditu eskuan sartu eta hau ere ez. Aurreko tanto oso ona, hau ez hainbeste. Sakeak 9, erreferak 4. Berriz ere, urdinen pelota kantxara, eta pelota honekin distantziak asko irikitzen dizkite gehiago behintzat urdinek. Egigurenen sakea. Erdikoa. Eta ezin izan dio eutxi Arbizuk. 10 eta 4. Pelota hau gehiago ibiltzen dek, otetsuagoa dek, eta ez dek ondo jarri pelotaren gana Arbizu. Eta iaz hemen izan genean, Xabier finaletan muruarekin galdu zian APZ-etxearen eta Landaren kontra. Pentsa ze maila zegoken txapelketa honetan, iaz txapeldunak APZ-etxea Beñat eta Unax Landa izan dituan, eta Oraindiak profesionaletan ari direnak. Horidek. Eta Arbizu txapeldun orde izan nuan, eta ea gaur arantza hori ateatzeko moduan deken. Moztu. Igoa, nola moldatu den. Gantxoa. Ongi egiguren. Gai handi dauka egigurenek, Bai. Pelota hori. Jokoan abiadurarekin. Jaso hori ere
Atzera Arbizuk. Eraman hori ere. Orain, eman eta irekiz gainera kontrakantxatik gora joan zaio. Atzelari Etxarriarrari 11:04 lan erdietan 21 minutu daramatzate. Eta orain arteko alderik handiena 7 tantoz aurretik. Bai, komeriatan gorria, beraiek agintzen ditekenean Bernaola jartzen dek 5 erdi horretan eta ezin pasa. Eta gero berriz kontrara Eigurenek erraz agindu. Eta ibili egin behar Arbizu eta ezin asmatuz, ez erasoan ezinean eta defentsan zer esanik ez. Aulkian dira lau pilotariak. Gaur arratsaldean ez duzue eskuzko emanaldirik izango. Baina bihar gauean bai, emakumeena. Gauean 10 eta oraintxe esango dizuet ze ordutan hasita. 10:20 jarrita dago. Arrizabalaga eta Bergara Saltsamendiren eta Kapellanen aurka. Eta gero buruz buru Ibarrola eta Eratsun. Ederra jaialdia. Oso ederra ere. Eta hor finalistak erabakiko dituk, noski. Hori duk. Finalista batzuk erabakita zeudek, Aldai eta Arrillaga binaka eta Enara Gaminde lauterdian. Eta bihar aurkariak ezagutuko izkiago. Atzera Arbizuk, atzelari lanetan Egiguren erraz. Oso erraz, Seira, oso erraz. Ez du hemen bat ere asmatu, atzera igoak. Ederki Bernaola. Leku txarrera, baina besazpiz, ara. Lauterdi bostetik 8 jo du. Eta orain agindu. Ederki irekia, jaso igoak. Eta ezker hormara bildu, orain zafratu, hemen da igoa. 9 terditik ere, jaso. Arbizu zabalean, ematen Egiguren. Ematen eta hortxe lortu dute. 12. tanto, agintzen ari dira. Lehen esate genean, ikusi diagu, Bernaola ze eroso sentitzen degen horra irez, eta pentsa ze sotamano jodiken agintzera pasa dituk, eta behin agintzera pasatzen ditukenean, Egigurenek daugan indarra sasoia eta distira apartekoak dituk, Erraz mugitzen dik pelota, oso erraz, eta tanto aukatzerako garaian ere, fin. Beno, eskuz gizasemeetan urrengo jaialdia ostiralean izango dugu, saninazio egunez. Azpeitian ere bada jaialdia, baina gu arratsaldez Oiartzunen izango gara. Masterseko partida 2. B mailan Etxeberria eta Landa, Amianoren eta Gabirondoren aurka. Maila nagusian Altuna eta Imatz, Elordi eta Mariezkurren. Gora. Ezkerrez sobera loratua. Beno, tanto hau behartzuten Nafarrek beren pilota kantxara. Eta beraien bidea hausedek pelota honekin ea pixka bat hor aurreko kuadroetan asmatzen diken igoak eta pelota honekin zauzkate babak heltzetik atera beharrak.
Josu Bigoaren sakea. Hau pelota dotorea da, Xavier. Bai, oso hotzez ere bai, eh? Bai. Noren pilotak darabiltzate, txapelketa honetan? Pumparenak, bai. Pumparenak. Gaur egun, Saonikek, afizionatu mailan normalean mintzat, dena pumparen ebiltzen daitela. Izango dituk salbuespenak, baina... Gaur ongi sartu Ormabiko azkarra, kontraera Soanigoa, jaso, Arbizu atzeratu, ongi Bernaola. Zema pilota, zail eramaten duen. Eta eraman bakarrik ez kendu ere egiten baiti, behira orain ere. Orain ere ze boleaka da. Boster dira. Arbizu, ezker Ormarantz, ongi, eta hori ere jaso. Noraino Aron. Eman dio galanta, eraman Mañariarrak. Jaitsi orain. Zepoan harrapatu nahi du Egigurenek, ongi moldatu da Aron. Oso partida. Aurrelari lanetan. Gustagarri zijoak, Bai. Emaitzari dagokionez aldegin zietek urdinek, baina partida gustagarria bai. Hemen erratu da Azpeitiarra, asko sartzen ari da, eta aldian behin galtzea, ez da harritzekoa. 6-12. Etzian hori aukerako pelota, baina lainez hartuta zebilek eta horre sartu eta huts. Ipatu diaguinako Lizasok lan neka ezin egiten dikela hemen, beradek txapelketa honen gidaria, klub honen gidaria, Gipuzkoako pilotaren gidaria, eta babeslei eskerrak emateko eta ere eskatu zidak, eta bueno, babesle guztiei eskerrak eman barko zizkiagu, babeslei, langilei, denei. Era bat, funtsezko direnak, horrelako txapelketak aurrera eraman ahal izateko. Eskerrik asko bai, eta segi bezate luzaroan. Pilota lehiaketak babesten. Jaso. Ze ondo bila orain ere. Boleak ada ikaragarria. Keinu. Atzera Bernaolak. Eutsi Aronek. Hori ez. Era bat. Pozoitu zaio ezker Orman. Asko gustatzen ari zaiak Egurenen jarrera, Halako jotzaile bati erasten balin badio pelotaren bila ala joatea, orain honetan ez dik bukatu, baina bolea oso ona jodik txokora eta asko jokatzen Eguren. Erasoan sekulako grinarekin diardu bai. Eta distira ikaragarriarekin. Ezker eskuin, ezkerrez bereziki, baina eskuin ez ere. Ez da hau, mensa. Ezkerra izateko oso eskuin honekoa, Bai, ez ditu asko izaten, hain eskuin librekoak. Boleaz agian batzuk bai, xala eta alakoa izan ditu, Aitor Mendizabal eta alakoak, baina botera, etzegia eta hain luzerik ezautu ote diagenik ezkerrik. Bai, arrazoi duk. Unanoek justuko hazian. Sebastian Gonzálezek ere. Bai. Rezustak ere oso gutxi baliatzen dik.
Elezkanok ere goitik oso eraginkorra zian, baina Bai. behetik ez. Bai. Atzera Bernaolak. Eutxi. Erki berriz ere egiguren. Jaso Arbizu. Nahiko egin du. Punpairez. Ongi bildua. Ormabikoa, kanpora! Gurpila hundi egia eman dio pilota horri edo arro egio du. Eman dion gurpilaren zat. 7-13. Baina hori egiten ere bazekik, eta ez gutxi ezkerra izan da, Ormabiko efektuarekin jotzen jakitea, erakutsi dik bazekikela. Ero markailuan alde oso polita zeugatek eta era horretan erresagoa de jokaldiak egiten ausartzea ere. Josu Igoaren sakea. Ongi bildua. Eman dio. Oso ondo Arbizu. Ezkerra idea. Indarra hundian. Ongi Igoa. Atzera orain. Zenolako graziarekin jokatzen ari da. Bai. Hemen ez du asmatu, baina hortzegoen Bernaola. Hor eroso sentitzen dek Bernaola. Bai. Txokoan zoragarri utzia. Aze errematea. Estetikoki ere ze dotore izan deken, Aparta. Usainik ez diote hartu aurkariek, zoragarria izan da. 8-13. Onatx. Bikaina benetan. Zugarri, oso ona. Eta bi aliziatek ezker bat eskuinez ongi luzatzen zuen pelotari bat norri izan zuan, Xabier, hemen badakik. Jendea zai egoten dek eta berriz ere Markel izea giatzi zirak, eta eskerrik asko Markel Iker Irribarria, eta bai arrazoidik, arek ere asko luzatzen zian. Beste estilo batera, Sangonikek atzetik aurrera joan gabe, hau atzetik aurrera gehiago joaten dek, baina bai, arek ere oso ongi gozatzen zian pelota bai. Ongi ekarria. Ezker beldurgarriaren jabe zen Irribarria eta eskuin luzearena. Ez du hemen ongi jo, takit distantziak ez dituen behar bezala neurtu edo pilota ohartu denerako gainera etorri zaion edo... Aurrena eskubiz agian. Eskubiz. Bai. Gerandu xamarra arte eskuin ez da gero azkenean hor besoa libratu ere egin gabe eta gorputzarekin lagundu gabe. 14-8. Eta oparia gorrien partetik, ze pelota horrekin egin zezaketean zerbait, honen berriz ere urdinen pelota kantxara, eta honekin bazeki hau erresago agintzen ditekela. Gaizto zijoan, eraman Igoak ez du bukatu gehiago bihurritzeko pilota zuen. Zabalera nahita ederra ingeru. Bikaina benetan. Propio, Bai, nahita Zabalera eta zein darrekin gainera. Zoragarria. Hor lan horretan oso eroso sentitzen dek, oso eroso. Berezko posturak ditik, botez ere eztek motxa, pelotari motxa,
oso ongi aprobetxatzen dik goiko lotsa eta ongi luzatzen dik pelota, baina hor boleaz eta nagusi. Aparta. Atzera Bernaolak. Antxo Egiguren egindarrean. Jaso Arbizu. Erreboteko zulotik eraman Aronek leku bertsutik hau ere jaso Zeus Hori da, sasoia hori. eskuinez ere eman haitian darabiltza oso ongi Arbizu ere Gorria defentsan oso ongi, Zego gehiago eiterik. Sokoan Gora. ezker orman gora bai garbiago behartzuela zirudien eskutik irten zaionean azkenean txapan izan da Eta bera aridek galtzen, hainbesteko agintea erakusten dik. Bai aukerak ere ematen. Bai, alare irudipena kontrolpean zegoakela partidua, Pixka bat estutuko balitz marka aluan berak ere gutxixa arriskatuko lukela edo ematen dik. Halako agintea erakusten dik, halako nagusitasuna. Jaso Bernaolak. Pelota askoz naturalagoa dek. Ze ondo Bernaolak. Zolan askoz gutxiago altxatzen da pilota hau, baina erki tiratzen du. Egiguren. Ez du arazorik hor, boleaz jotzeko. Hau, kanpora. Aukera, eta eraman. Ba ezpada eraman. Txapa gainean jarri hori ere. Bai. Bueno, hemen hankasartzea hundi xamarra. Eta irudipena ematen du Egigurenek hankasartzeak baditu, baina honek egiteko lizentzia baduela sortu ere asko sortzen baitu. Baina igoak eta ez daukate horrelakorik egiteko lizentziarik. Eta ze pelota eraman diken Bernaolak kanpoan izan arren, Begira. Jon Erasun egin boti erolanetan ibiltzen inuan, Xabier, lehen garai baten, eta ari ere esatenean, ark ere dena eramaten zian, eta superheroiak alde uzietan zeudek, Superman, Batman, eta iaiz eraman. Dena eramaten zian ark. Bai. Harri hau, arena ere. Eta hemengo pelota eskolan ibiltzen duk, gura ere, Jon. Ark ere segitzen dik pelotan. Bai, bazakiaz, bai. Eta gero, arreba. Baita ere, bai. Baina bikainean diarduena. Zer nolako tantoa Egigurenen azkenengo hau ere. Ondo landu, bere buruari aukera garbia sortu, eta gantxoa abiadura ikaragarrian eta arrastoak ezin hobekin urtuz. Hemen txokoan behartu du. Eta azkenik, ara.
halako jokaldia lantzen badizkik eurenek eta ikasten badik anguluak eta gehiago bilatzen erne mutil honekin, halako gaiarekin, lehen mailarako gaitasuna badik. Eroste ezten eta ikaste ezten hori badik. Badik bai, dagoenez. Atzera igoak. Bernajolak eskatu eta jaso. Irriste eginda ere eraman. Eta Arbizuk hemen kontrola galdu du. 18 eta 9 iaz bezala txapeldun ordetzarekin konformatu beharko duela ematen dik, Arbizuk. Asko duk hemen txapeldun orde gelditze, baina behin finalera iritsita batzeke hau denek irabazi nahi izaten tekela txapela. Eta hala ematen dik bai, hala ematen dik. Serre bere buruaz. Aron. Oso serre. Bigorriak Irurtzungo klubekoa dituk eta hor ikusten diagu bertako ardurauna Beraza, aholkuak ematen oraindik ere. Txaropen puntu bat izango ditek. Eta Josemairen galdera, lehen beste Arbizu bat bauan haren zerbait aldau, eta ez pentsatzen dut Arturo Arbizu zariko dela. Afizionatu mailan Arbizu goini hirugarrena izan zen. Oso bikote goi mailakoa eta sendoa, gero batak Asperekin egin zuen debuta Fernando Goñik eta Segartzarekin Arturo Arbizuk. Baina ez dute inolako zerikusirik. Hau Etxarri ura Iruindarra noski, hau Etxarri Aranazkoa da. Sustraiak ere aitaren aldetik abizenak garbi erakusten duenez Bailaran. Ama berriz Madagaskartarra ez aldu? Bai, ez da ideiarik ere. Toki ederra, horretan joateko. Han ondoan izan hau ni pelotan jokatzen, Xabier, Reunion uartean, bai. Nonbait Frantziaren kolonia bat duk, eta munduko txapeldunak Palaz Reunion uartekoak, bai. Eta sekulako maila zegokan Palaz, bai. Hemen iparraldetik eta jende asko joaten du gara, bai. Eta ere, ari izan naiz, Bai, ikuskizun gisa joan ginen zen, eskuz jokatzera, munduko pala txapelketan jokatu balako, bai. Eta fusto eta dena ganituan. Reunion uarte zagok, Madagaskarren eta Islas Maurizio Irlen artean kokatua, bai, Hego Afrikaren parean esango benikek. Hemen partidera bat hautsita. Bai, 19 eta 9 sake pozoitsuari erantzun dio. Bernaola oso lan arteza eta egoki egiten. Oso eraginkorra dek mutil hau. Iaso. Naita. Oso eskatua. Ganoraz eskatu eta zazpian jarri. Eman dio berriz ere Egigurenek. Eta jokaldi zaila zen igoak egin nahi izan duen hau. 20 eta 9 partida zenbat eta aurrerako. Aldea orduan eta hundiagoa. Paletaz, gomazko pilotaz. Goitia eta Semeek irabazi dituzte txapelak. Luisaren eta Aiartzaren aurka. 22 eta 25 eta 24 irabazi dute partida estua. Ondoren berriz, Goiuri Zabaleta eta Andrea Kapellan nagusi.
22 eta 14 joan eta gero. Eta Gizasemen eskuzko finalean Iruna joan dira, gero nagusitzen hasi dira urdinak Ernaolaren sendotasunarekin eta Egigurenen ahalarekin, eta 21 eta 9, hau irabaztea baino gehiago da, aurkariak xehatzen ari dira. Txapelketa hasieran Fernandez eta Apeztegia jotzen izkian favorito, baina gaurkoa ikusita Egigurenen sasoia, zur eta lur utzi nahik, eta sake hauek ere propio egiten dizkik, Bai. Batzuetan bazterretik bazterrera, gero beste batzuetan berriz ezker horma joarazi eta oso gaizto zabalera etortzen direnak. Bai. Intentzio guztiz sakatzen digortik. Atzera, bizi eskuinez. Geiztotu egin zaio eta hola atera duen. Hormabiko aigoak, sokora, hor da Bernaola. Gainera. Bai. Eta geratu da, naita. Aurreko kuadroetan geratu da eta berak bukatu gainera. 22. Eta 9 zentzu beteko bikotea osatzen ditek, aurrelaria gautxi egiten dik atzelaria berriz. Behar duen sendotasuna erantzten zion bikoteari eta gaur ikaragarri jokatu ditek, Izugarri, Xabier. Bat gehi bat 3 bihurtu ditek gaur. Batez ere Egigurenek harritu nahik ze joa, ze sasoia, ze indarra. Tantoa bukatzerako garaian ere nahiko ondo, pelotaren bila joan bikain, eta Bernaola ere zoragarri hor jartzen dek 5. kuadro horretan, eta nork pasa, nork mugitu hortik. Asko jokatu ditek, eta igoak eta arbizuk ere bikote fina osatzen ditek, baina ez ditek ezertarako aukerarik izan. Hasieran eutsi dioten hola bai, baina gero lan erdietarako 11 eta 4 aurreratu dira, eta bigarren erdian ere beste horremesteko nagusitasuna erakutsi dute. Eta Bernaola etorri zaigu, Azpeitiarra ere badakarki dute, hementxe izango ditugu berehala bi irabazleak elkarrizketatzeko moduan. Ditut bi irabazleak zaude hemen. Horrelixe, ederki. Bueno, haze, egurra atera duzuen, Iker. Bai, egile izan da ez genuen espero, holako ondo ibiltzea. Ni uste hasieratik hasi gala oso zerio, eta alde hartu duen geure konfiantza gehiokin geduen, da horri eusti lortu dugu. Bueno, Aingeru, hasieran partida gogorra eta estua izango zela zirudien, Iruna joan zarete hasiera hartan, gero 11 eta 4 bideratu duzue lan erdietarako askoz gehiago izan zarete. Bai ez, lehenengotan nire kosta eta apura partien sartxe, gero sartu garen bentajatxo hori ukiogu, gure alde jasui tanto batzuk, eta azkenin, bentaja horregaz lortu komodia de gehiago azibiltia. Jon Eskuderok esan du, haze sasoia daukan Egigurenek. Alaxe transmititu duzu, gaur indar betean ikusi zaitugu, sekulako abiaduran irteten zizaizun bi eskuetatik pilota, eta gainera, erasorako greina handiarekin somatu zaitugu. Bai, egile izan hoxe, endalaia eta atzu geztu da justu bili nintzen, eta hor bate gaski bili nintzen, da hoin esku bati da ondo honez da konfiantza askokin, da orduan ni uste kantxan notatzeala, konfiantza hori, eta gero Aingeru bezalako atzelai bat egin, hola jobatzi horreza. Bueno, Aingeru, aipatu dugu, hor joko klase horretan, 4 eta 4:30 jarri eta eroso sentitzen zarela. Askotan atzera etortzeko gogorik ere ez duzu erakusten. Ez, bueno, ja konfiantza hori airez badeket, eta askotan pasuek atzera botati kantzetizeten da, eta bueno, konfiantza izan ezio eta batzutan ondo urtetan da, así que, bueno, hor segi dutu. Elkar oso ondo hartzen duzu, ez da? Bai, ja, txapelketan nahiko jokatu guzture,
oso ondo ulertzen gara eta lehenengotatik oso ondo ibili gara, bai, Ikerregaz. Iker, zein dira hurrengo helburuak? Bueno, hurrengo helburu gehi izan, azkeun txapelketak. Oain uderan partida asko azkeu, txapelketa garrantzitsuk bai. Zate, Antiugo, Zumaie, Amezketan banabil, da hoietan aldan ondona azaldu, eta txapela eroitzean. Eta profesionaletarako eta ametsik balda edo? Hor beti ote amets hori txiki-txikitatik, da zezanik ez nahi badak ezunin, da nahiekin kontra joatzio ehara izango zen, da gu atzenin zaie da, baina ilusio horrek izagitze dugu. Behon da izuela, zoazte txapelak jasotzera, mila esker. Beno, irabazi, nola irabazi gainera, Jon? Bai, ikeragarria, erakutxuten hausitasuna eta beraiek ere aitortu ditek gainea, Ez dutela espero, inondik inora, baina gaurkoa ikusita gero, Iker Egiuren ire galdetu diok, Xabier, ea profesionaletarako jauzia eta gaia behintzat badik, eta hau baino makalagoak ilu izango dituk, Bai. noiz bait. Honek daukan gaitasunarekin eta maisu honak ere bazaudek zamailekutan behintzat, eta mutil honek bilakaera interesgarria izan lezakek, zalantza izpirik gabe, eta gaur benetan zirrara eragintzigok, Bai. Hau bete hortzutzigatik, Ero profesionaletara iotzean askotan izan denek, han zeudeken pelotak eta azkarra etortzen ditu, baina eskuina ere ona bai zeukak, eta pixka bat defentsan eta oitu ezkero, eta oituta egongo dek, entrenatzen jartuten dek, Aspen presarekin, eta honek egingo likek, eta aukera bat ematen zioteken berandu baino lehen, merezi likek. Negu horretan, eta egingo lukeelakoan, nago gainera. Beno, 22 eta 9 sari banaketari berehala ekingo diote. Txapeldunen irudiarekin bukatu nahi izaten ditugu beti. Ara, bakoitzaren argazki pertsonalizatuak, hementxe bertan ateratako argazkiak, Bilabonako behartzana pilotalekuan ateratako argazkiak. Eta, bitxia, Bai, bitxia, berria. bakoitzari bere. Bai. Dotorea. Ez askotan ikusten eta detalle Sekula politia. ikusi gabean, nian hau. Bai, nik ere ez, Detalle oso politia. Beno, badoaz sari banatzaileak. Tartean, Jon Pebeten gurasoak. Sari bikaina zaudek, urdai azpikoak eta guzti. Bai. Datorren urtean, Xabier, eman behar diago izena bio paleta gomaz. Garitu zarra, Ez, Ez? Nik txapelketa hau jokatu diat, pala zaurten ordezko ezela partia bat Goiti Aita Semen kontra jokatu nian, bai. Eta? Galdu. Baina, izarri pixka botatzeko eta oso kirola proposadek. Bai, horixe. Txapeldun orde geratu dira azkenean, tanto bakarra falta izan dute txapelak eskuratzeko. Luisa eta Aiertza. Eta paletaz Gomaz. Txapeldun etxe berekoak. Goitia Aita Semeak. Ibai eta Mikel. Gaur ospatzeko eguna dute. Erra behar du horrek. Semearentzat Aitarekin eta Aitarentzat Semearekin podiumaren gorenera igotzeak ederra behar duenez. Oso politia, Bai, horixe. Etxe pelota asko maite duten etxekoak dituk. Aita eskuz afizionatuetan oso maila handian aritua gainera. Ekaitz Saralegirekin bikote osatzen zian.
Txalo zaparra da. Alistentzat. Emakumeetan. Ainhoa Ruiz de Infantek eta Enara Gamindek hasieran eutsi diete. Lehen bi herenetan partida gogorra izan dugu eta oso lehiatua 14 joan dira eta etzen gauza argirik ikusten. Baina hirugarren herenean gehiago izan dira Goiuri Zabaleta eta Andrea Kapellan. Azken 8 kintzeak jarraian egin dituzte. Hemen dituzue Otxandioko aurrelaria eta Laukizko atzelaria, bikote bizkaitarra. Bueno, Jairri barra pixka bat berreskuratuta, lehen ernegatu xamar ikusi izki hauen Aragamindere etzeo galtzera ohituta, baina txapeldun izan ez degen txapelketa batean, txapeldun orde izan da, beraz. Ze esango diago ba, pelotari bikaina, izarra. Eta Ainhoa Ruiz de Infante bere erakutsi du, gorantza doala, eskuin bizi-bizia du. Eta finala galdu dute behintzat. Ez dira lehenbizikoan kanpoan geratu. Eta Aiton Pebetzenaren gurasoek ezarriko dizkiete txapelak emakumeen mailako txapeldunei Goiuri Zabaleta Leitzarreri eta Andrea Kapellan Santo Domingon bizi dira eta Erbiastarra, baina Errioxarra Andrea. Txapel baliotsua, prestegi hondiko eta ibilbide luzeko lehiaketa honetan. Eta argazkiak ere bai. Iñaki Ubizasoren eta Pebet Aitaren eskutik. Eta Urdei Azpiko bana. Sari bikaina, goroigarriak, sagardoa. Laguntza beharko dute denak eramateko. Bai. Lagunduko benieke. Euneko gehi geuretzat hartuta, Bai, oso irudi politia. Pilabonako alkatea ere bai, Beatriz Unzue, sariak ematen. Eta azkenik, amaitu berri den finalean, pasara hartuta etxera Nafarrak. Iruna joan dira, handik aurrera gainetik pasa zaizkie Egiguren eta Bernaola. Eta hirugarren jaialdiko hirugarren partidako sari banaketak hasiko gara. 14. Aitor Pebet memorialeko azpi txapeldunak Etxarri Aranazi, Josu Igoa eta Aron Arbizu. Etxarri Aranaztarrak, Irurtzengo klubean dihardutenak. Adiskideak gaur ez dute irabazterik izan. Beraiek ere eskertzen dite, galako detalia, argazkiarena. Oso politia. Argazki ederra gainera. Eta gizasemeetan txapeldun Iker Egiguren Ilunpe klubeko pilotaria Azpeitiarra. Anton Pebet, 14.
eta Aingeru Bernaola, Mañariarra. Mañarian hasita Urkiolan gora, ez dago Urkiolaraino, Mañarian hasita Urkiolaraino. Ez dago besterikan aldapia baino, dio Kopla Zaharrak, baina gaur aldaparik ez dute hauek ikusi, edo goitik berakoak harrapatu dituzte. Erraz eraman dute finala. Gainetik pasa zaizkie aurkariei. Eta zentzu beteko bikotea osatu dute. Aurrelaria, gautxi, atzelaria, geutxi. Eta elkarren artean oso kimika ona sumatu dugu gainera. Eta honen bestez, txapeldunen irudiekin amaituko dugu gaurko emankizun hau. Jonus Eskudero, pilotari eta aditua, eskerrik asko, eta pilota ekintzailea, eskerrik asko gaur ere emandako laguntzagatik, eta berriz arte, luze gabe izango diago elkarren berri. Ehala den, eskerrik asko Xabier eta izan ongi. Eta pilota zaleok, badakizue, bihar Bilboko Esperantza pilotalekutik. Plazandreak beste saio eder bat izango duzuela, binakako eta lauterdiko partidekin, eta eskuzko profesionalen urrengo itzordua, datorren ostiral arratsaldean, Saninazio egunez, Oiartzungo Madalen Soro pilotalekutik. Eskerrik asko, izanuntza!
Señor